Pero
o sea, del arco. ¿Pero quién es el comandante detrás? ¿No lo ves? Egun hon hemen gaude Egiako karreran, Gipuzkoako klasikako 32. edizioan, atzoko egunaren ondoren gaur 100 kilometro inguruko lasterketa izango dugu juvenil mailako maila handiko lasterketa honetan, Euskal Herrian eta batez ere Gipuzkoan izaten duten junior mailako lasterketari garrantzitsuenean.
oraingoz karrera neutralizatua ikusten dugu Donostiako kaletan barrena, eta Astigarrarako bide hartuko dute, bertan karrerari hasiera ofiziala emateko, eta ikusiko dugu zer nolako lasterketa izango dugun gaurkoan. Atzoko lasterketan, Ormaiztegiko lasterketan, bai goizean, bai arratsaldean izandako emaitzen ondorioz maillot ezberdinak banatu dira, eta ea gaurkoan nolako eguna dugun aurretik dirudienez eguraldi ona izango dugu, euririk ez du aurre ikusten, beraz alde horretatikan pozik eta lasterketa seguruago bat izango dugulakoan, baina egiako lasterketan beti ere dituen errepideak, dituen kurba txarrak, egoten den tensioa dela eta beti izan ohi da lasterketa emozionante bat, erekia, eta gehien bat kolokazio ona premiatzen den lasterketa horietako bat. Egun honi, Manol, zer modu zigusten duzu gaurko lasterketa? Egun hon bainat, aipatzen zenun bezala, atzoko sektore bikoitzeko etapa hoi ikusgarria izan zen, batez ere goizeko sektore hoi, non Matthew Fletcherrek Hannibal Bahrain Victoriuseko bitxirendulariei azkeneko momentuan etapa irabazi zien. Arratsaldean berriz denborarik onena Milo de la Marek markatu zuen, Kan Majako taldeko txirendulari gazteak, lehenen urteko txirendulariak, eta beraz, gaur berak darama lidergotza. Gaur esan bezala, iruditan ikusten dugu, lasterketan neutralizatuta doala, Astigarrako bidetan zehar, ikusten dugu errepidearen egoera puntu batzutan nahiko jolasteko moduko izango dela, alare orokorrean eguraldi ona, errepideak lehorrak, eta lehia bizia ikusteko gogotsu. Aukera hartu nahi nun, 0 kilometroa iritsi aurretik, Gipuzkoa klasiko honetako babeslei eskerrak emateko, aipatu bezala sailkapen nagusiko lider horia Milo de la Marek eramango du, Irizarrek babesten duen maillot horia. Erregulartasuna Laboral Kutxak babestuko du, maillot morea puntu berdeekin. Mendiko sariko lideraren puntu gorridun maillot xuria Ormaiztegiko udalak babestuko du. Tarteko helmugen liderra Orbeak babestuko du, maillot urdina. Lehen urteko sailkatu onaren maillota hain Gipuzkoak babestuko du, maillot xuria, hau ere Milo de la Marek darama sailkapeneari dagokionez, baino aipatu bezala gaur elastiko horia jantzi beharrean dago, eta beraz Loek Jobersek eramango du maillot hori. Lehen Gipuzkoaren maillota Grupo Karta Automozionek babesten du, maillot grisa, eta atzo Gipuzkoarrik onena hanpo taldeko Eritz atxega izan zen. Saiatuenaren saria atzo Petritegik babestutako sari hori, maillot berdea, eta aurten txetatu berri den Dotoreziaren maillota Euskadi Basque Countryk babestutakoa Manes Larrainak eraman zuen. Aipatu bezala, lasterketa momentu honetan eran neutralizatuan dabil, hor ikusten ditugu txirendulari Gipuzkoarrak aurreko posizioetan, hanpo taldeko Jon Eskisabel, Danenako Oineko Ugartemendia, pare bat txirendulari badaude Danenakoak, irudiaren beste aldean Bibero San Anton Marduko txirendulariren bat eta Arabako selekziokoren bat ere ageri dira. Gaurko etapa bainat atzokoarekiko konparatuta oso desberdina da. Atzo igoera ugari izan genituen, eta gaur errepide estu eta pixkat konplejuagoak izango txugu. Bai, gaurko etapa beti ere esan ohi den klasikoetako etapa horren antza hartzen du, Astigarrako bentetan izango dute igoera errepikatu bat, behin eta berriz igoko dutenak, igoera motza den arren, min egiten duen igoera horietako bada, eta bertako txirrendulariek ezagutzen duten arren, kanpoko txirrendulariek ere ezagutzeko beta izango dute bertatikan. Askotan pasako bai dira gaurko lasterketan zehar. Lehengo urtean, bakarrik iritsi zen garailea metara, eta atzedikan ere talde txikietan iritsi izan ziren hurrengo txirrendulariak. Horrek ez du esan nahi gaur hori errepikatuko denikan, baina zeren eta egia esan aukera ematen du sprint txiki bateko taldea iristeko. Hala ere, ikusten dugu oraintxe bai, benetazko irteera eman berri dute, eta lasterketa 103,7 kilometrotara abiatu da. Ikusten ditugu txirrindulariak lehen erasoak jotzen eta lehenengo iesaldiaren bila abiatu direla. Iparraldeko bi txirrindulari dira metro batzuk hartu dituztenak orain, eta errepideari dagokionez, lasterketari dagokionez,
aipatu bezala Beñatek 104 kilometroko ibilbide izango dute. Momentu batetik bestera Astigarrako bentetako edo Perurenako igoera izango dute. Eta aipatu bezala laburpen modura, gaurko egunean, 2 tarteko helmuga izango dituzte, hemen Egiako kaletan pasatzen direnean, 28. kilometroan eta 74. kilometroan. Bai, metako pasara egingo dute lasterketan zehar, eta bertan tarteko helmugen puntua banatuko dira. Eta bestalde, 2 hirugarren mailako mendate izango dituzte txirrindulariek, hemen igotzen ari diren Perurenako edo Astigarrako bentetako igoera horretan, 39. kilometroan eta 74. Eta lasterketa bukaeran Beñat azkenek urtetan alizientea edo bereizgarria izan den Baso Zabaleko bidea izango dute, eta kasu honetan 2. mailako mendata izango da, atzo komentatu genuen bezala, 3. mailako mendatiak 3, 2 eta 1 punto banatuko dituzte bertatik pasatzen diren lehenengo 3 txirrindulariei, eta 2. mailako mendatia berriz, puntu bikoitzak. Bai, Baso Zabaleko igoera pixka bat gogoratuaz, ez da igoera konstantea, bezik eta igoera oso esplosiboa da, izugarrizko rampak dituena bere baitan, eta hasieran Maldaren erdikaldean 14ko penditza duen zati bat du, baina gogorra benetan amaieran jartzen da, 120ko penditza duen zati bat baitu ia Maldaren tontorrean. Bertan, behin Baso Zabaleko Maldara heltzen direnean, bertatikan metara 6 kilometro besterikan ez dira gongo, beraz lehen urtean bertan erabakizten lasterketan. Aipagarria da Gipuzkoarrek oso paper ona egin zutela aurreko urtean, gaur ere hori ikusteko aukera dugun, edo hori errepikatzeko aukera den, eta aipatu bezala Baso Zabaleko tontorretikan Egiako helmugaraino 6 kilometro besterik ez izan da, ara. Erorikoa dugu hemen, Beñat. Aipatu dugu karrera honetan tensioa handia egon nahi dela. Nafarroako selekzioko txirrindulari bat, Kanibal taldekoa ere bai, Majako taldeko txirrindulari bat ere bazen, eta lasterketa momentu honetan Astigarrako bentetako igoerara doa. Bertan ikusten dugu 2 iparraldeko txirrindulari, Alban Alvarez eta Iban Bergez, eta baita ere Anpoego taldeko Jon Eskizabel, beti jarrera lehiakorrarekin, baina pelotoia gainen da. Anpoko txirrindulari ikusten ditugu kontrol lanetan, baina, zaila egingo da gaur eskapada hon bat, iesaldi hon bat egitea, eta indarrak erabakiko duzu hurrenikan aurrera zeinek egin eta zeinek ez. Anpoko txirrindulari berriro era aurrera, eta hemen erorikoa 7-8 txirrindulari ikusten ditugu bertan. Esan bezala, Nafarroako selekzioko txirrindulari badugu, Kanibalbaren Bitoruseko taldeko beste txirrindularia, Occitaniako bat, talde portugeseko 2 ematen du, Camps Majako taldeko txirrindulari ere bai hor ikusten genuen, eta pixka bat aurrera ere matxura mekanikoren batera ikusten genuen, Beñat, esaten genuen bezala atzoko errepidea baino pixka komplikatuagoa dira gaurkoak, estuagoak, tensioare diferente izango da, bakoitza badaki ze helburu beter nahi duen, orduan ikusten da gaurko karreran komplikatu izango dela, Bai, urtero esaten dugu hemen kolokazioa dela garrantzitsuena, zeren eta errepidea zabaltzen den une bakarra igoerako une honetan da, bereziki garrantzitsua ez den momentuan, eta lauean zein Maldabera joa zenean errepidea estutu eta tensio handia egon ohi da lasterketan zehar. Ikusi dugun eroriko horretan ez zirudien inongo liderrik maiotikan zegoenik bertan lurrean, espero dugu denak ondo egotea, baina lasterketaren sailkapen nagusietan itxuraz behintzat ez du eraginik izango erorkera horrek. Hemen ikusten ditugu 73 zenbakia dekin. Ole Sandberg, bai, lehenen urteko txirrindulari, Sueziako txirrindulari taldeko lehen urteko txirrindularia, 7 minutuko galera du sailkapen nagusian, eta aipatu bezala Jon Eskizabel, Anpo taldeko txirrindulari ere bai hemen. Biak errenta handia dute liderrarekiko, beraz, iesaldi baten hasiera izateko formula ona da behintzat, ziurrenikan liderraren taldeari ikusten dugun moduan, ez zaio axola hauek eskapatzea, hoi esaldi hau ontzat ematea, seguru baitira, eta pelotoian dirudenez lehenengo geldialdia izango da. Egia da gaurko karrerak baduela berezitasun bezala oso zaila dela kontrolatzea talde batentzat, ibilbide gora beratxo honetan, taldekako lanak indarra duen arren ez du ibilbide lau batean duen bezen besteko
indarra eta edozein momentutan eskutatik joan daiteke lasterketa pelotoiari. Bai, baina gainago hemen zona ondo ezagutzen dugun txirindulariak izantakoa gea, hemen Izerdi asko gotiak hortik gora. Alde batetik beste beliko dia txirindulariak goiz guztian zehar hemen Perurenako igoera hontan. Eta aipatu beharra do, bi txirindulari hauek alde hontatik igoetzen ari diel hontan, 15-20 segundoko tartiatea dutela pelotoiarekiko, baino beste aldeaka jeisterakoan pelotoiak abiadura handia hartzen dula eta zaila izaten dela goraka ireki dien tarte horiek mantentzia, ez? Bai, izane ez da aldapa asko duen jetxiera bat, malkarra handia gana jetxiera bat, orduan pelotoian inertziak garrantzi edo indar gehiago hartzen du, pertsona batek bakarka egin dezaken lana, baina erreleboka joteko maldabera bada, ikusten zuten bezala pedalak eman berdien horietakoa, eta hasieran da, gaina malda gehiena dakan momentuan hortikan aurrea, lau falsoiano batean sartzen dira, eta beti ere onuragarri den arren pelotoiak errelebo erraz batzuekin denbora jan izan ohi du azterketa buruan di joan esaldiari. Hor tropeleko azkeneko posizioetan Aratzko Ikoetxea 276 zenbakila ikusten genuen, Besa Geminis taldeko txirindularia, Perurenako lehen igoera hontan pixka bat sufritzen. Aipagarria da baita ere bainat, txirindulariantza eta itzo esan genuen bezala sektore bikoitza izan zutela atzo, azkenean egun guztia etxetik kanpo pasazuten eta gaur lasterketa goizez izan ta, batez igual lehenengo urteko txirindulariek pixkat gehiago sufritu dezaketela etapa hasiera hontan, ez? Gero, behin erritmo hartuta ja dena normaltzea juten da, baina, esan bezala atzoko eguna beste urtetan baino luzesiagoa joko zitzaien askori. Bai, dude, azkenean neki akumulatzen da ez, bizikleta gainean intako kilometroan asoi baizik eta etxetik kanpo edo, deskantzatzeko momentu honik izan gabe, furgonetan, kotxian, kalean enzai egon hori da, bigarren sektore hori egiten duten bitartean, eta, asko nabaritzen da, gorputzak ez duela berdin deskantzatzen horrez gain tensio hori dakazu, urduritasun hori, maila hondiko lasterketa batean parte hartzen naizea, eta, gorputzak askotan ez dakizu nola erantzungo dizu, nolako goraten aurrean ikusten dugu, batzuri oso ondo erantzuten diela, esaldi irako prest irtenta bigarren etapan, eta beste batzu, ziurrenik arabendikan gorputza, ohitzen nahiko zaie egoera berri honi. Nekea seguru nabarituko dela atzotik gaurrea, zuk pentsa arratsaldean ninta erlojoaren aurkako lehia hoi, goizean berriro lehiatzen izatea, gorputzak ez dula ohikotzat eta askotan ez dela jakiten nola erantzungo duen. Gertatu idare bai, gelak edo, kafeinan erabilerakin, indigestio bat edo besterik gabe lo hartzeko zailtasun horiekin, gau txarra pasa, lo gutxein, gorputzak ez du errekuperatzen, eta normalean eman beharko zenuken maila mino edo lehenengo egunen eman zuen maila mino apalagoa ematea, bigarrengo egunean horrelako egunetan. Hemen lasterketa buruan doan bikotea ja Perurenako bajadoi bukatu du, eta bain Oiartzungo kaletan zehar barneratuko dira. Neri imanol iruditzen zait, hain atzetik sartzen dien horiek igual erorkera dela eta moztuak geratu diela, edo behaiek izan diela erorkera hori eta protagonistak, ez da biderresa bakarkako lanian berriro ere pelotoira sartzeko, aipatu ez dela pelotoiak hartzen duen inertzia falsoian honetan haundi izaten bai da, eta indarra berda berriro aurre iristeko. Hor ikusten genuen tropel buruan alare, beti bezala, tropela ez dola guztua, bitxirindulari gehiagok salto indute tropeletik, atzetik bere behaien bila dijuaz, hemen Oiartzungo kaletara sartuko dia ointxe bertan, eta, Altzibarko inguru hortan bide estua dakago berriro, eta tropelak, tropeleko txirindulari gehienek ezagutzen duten zona da, beraz, esan bezala, Oiartzungo kaletan zehar baten silo pixkate egongo da, buelta bukatzen denean egiako kaletan baita ere, Astigarrako, Basozabal inguruko errepide horietan ebai tensillo pixkate egongo da, eta gaurkoa esango genuke eliminazio karrera bat dela, atzokoakin konparatuta pixka, beste tendentzia bat, ez? Baita ere, selkapen nagusi guztitan ja liderrak, behaien selkapenak babestu beharko txuzte, eta bigarren, hirugarren, laugarren dauden txirindulari horiek, erasora pasa beharko dute, beraz, esan bezala gaurko tarteko helmugetan eta mendiko sariko pasadatan, borroka espero da. Nik uste dut oso garrantzitsua dela, zuk aipatu zuen, karrera hau planteatzeko momentuan ebai, oso garrantzitsua da konturatzea, eliminazioko lasterketa badela, askotan erasoik izan gabe ere,
karreran beak daraman abiadura, eta errekorrido honen, ibilbide honen ezaugarriak dela eta banan-bana eliminatzen juten azkenean txirrindulariak, askotan asko frenatu behar den ibilbide bada, errepetxo asko dituena, eta aurrean kolokatua joateak, kasu honetan indar asko aurrezten ditu, atzean kolokatu da joanekin, latigo ez dela ezagutzen den efektu hori aurrezteak izugarrizko garrantzia du gaurko karreran zehar. Egia da aldi berian aurrean kolokatu egoten, tensio handiagoko momentuak bizitzen dituzula, eta horre bai energia gastu nabarmen badaula, baina nik uste dut gaurko karreran bereziki, atzokoan ez bezala, garrantzitsuago dela aurrean joatea indarrak xautuz, atzean joan eta latigo horiek ikusi baino edo jan baino. Eta esango nuke, baina dola ahojo hartutako denborekin, 10 segundoko tarte bat izango dutela aurreko bitxirindulari hauek, tropel buruarekiko behintzat, 10 segundo izango dira, ikusten genuen norbaitare neutro kotxeare nola aurrera pasatzen den, atzo komentatzen genuen arrazoiagatik ez, hor bi txirindulari hauei kalte ezite aldea, normalian tropeleako tarte hortan dauden ibilgailuak tartien murrizten denean kentzia komeni da, tropela edo atzeko taldiari behintzat ez onurek ekartzeko, ez? Eta ikusten genuen bazuk esan entzuna Kasmajako taldeko txirindulari bat sartu dela tropelea berriro, ikusten genuen hor Peruren hasierako edo Astigarrako bendetako hasiera hortan egon den erorikoan Kasmajako bat zeola, eta seguraski txirindulari bera izango zen tropelea sartzea lortu duna momentu hontan. Eta, hemen Oiartzungo kaletan gaude, Oiartzunetik Tolareko ez, Mateoko kruze hori pasa dute lasterketa buruko txirindulariek, hemen Iturriozko auzoa pasa, eta Altzibarren bertan sartuko dira bide estu hortara, ez? Bai, Oiartzungo buelta honetan zehar, errepidak gero eta istuago egiten doa, orain rotonda bat igaroko dute, distantzia gutxera rotonda berri bat egin dute eta ikusi beharko da, txirrindulariek ezagutzen duten, edo sorpresan narrapatuko duten, izan ere rotonda hori ez da aurrean dagoen hau bezala errepide erdian jarri eta bi aldetatik distantzia berdin hartzen, baizik eta ezkerre aldetikan laburragoa da aurrengo rotonda, eta honek pelotoia luzatzea besterik ez du egiten horrelako lasterketa batean. Eta tramo hontan, barkatu bainat, tramo hau hemen lago ematen duen arren tendentzia pixkat gorakakoa da, eta justu dijoazen txirindularian zat, luze jun daiteke ez, igual ez hainbeste karrera hasiera hontan, baina bai urrengo itzulitarako, iesaldiren bat edo asentatzen baldin bada, tramo hau gogorra izan daiteke. Bai, min egiten duanketan bide honek, hortxe ikusten da justo nola gorako tendentzia hori aldatzen den bidean, baina errepidearen, errekaren ondotik handi joan errepide izaneak, errekaren altuera hartzen duen errepidea eta pixkanaka gorakako tendentzia duten bidea da. Ikusi dugu aipatu berri dugun rotonda hori, horretan dagoen zona da, tensio gehiago ondaiteken zona bat, eta hemen metro gutxitan, 40 edo sola ikusten dugu erorkera txusi antzeko badu, izterraldean odola ikusten zaio. Harley Widowson da, erorikoa izan duen txirindulari hau. Harley Widowson, minutu eta 36 segundoko aldearekin bere taldekide den Milo de la Mare liderrarekiko, Ikusi dugu pelotea nola luzatu den, rotondontako pasararekin, eta orain datorren bidea ere ez da hobea. Aipatu dugu gero dela finago egiten dela bidea, eta baserri bide antzeko batean sartzen dira hemendik kilometro eskaxera. Pelotoia luze doa, ikusten ditugu Gipuzkoar gutxi ikusten dira pelotoiaren atzekaldean, hori postekoa da, esan ez dela jakinaren gainean izango ziren zer nolako bidea daukaten aurretikan, ikusten den bezala bide zigizagatxua, eta lehenengo bueltan kanpotarrek errespetatu duten arren, ziurrenikan honezkero ezagun izan eta bigarren bueltarako orain ikusten dugun irudiak ezagunago izango ditugula. Ikusten dugu pelotia luze, nire ustez iesalde honet atakeare ez du izan, besterik gabe moztu egingo zen pelotoia hauek tiraka jarri direnean, eta iesaldi garrantzitsu bat izan daiteke honek horrela jarraitu ezkero. Bai, hau da, aipatzen genuen bide estu hori bainat, eta hor ikusten dugu 10 segundoko tartea markatzen digu GPS-iak aurre lasterketa buruan dijoan bikotiakin. Bai, eta gehiago ez dago, ikusten da hemen oraindik ere bidea istuago dela, aurrera xago hemen metro gutxitan ezkerrerako kurroa bat hartuko dute, eta hor berriro ere zabalduko zaie bidea, baina... Eta atzetik jotzen nahi dira, bainat.
Hemen ritmoa oso bizila da eta erasorako gogo handia dakat hemen. Bai, ikusiko zuen pelotoia luze-luze ez etorrela eta hor nahikoa da tartean batek hankaltxatzea, eskapada egiteko, begira, ikusten dugu ja lehenengo zuloa badagoela. Eta ez dakit, erorikoren bat, ez dakite. Ez da egin, garbi dagoena da, lehenengo zuloa badagoela. Honek hemen indarra baldin badago aurrera egiteko eta naia, iesaldi indartxo izan daiteke hau. Indarrez egiten den iesaldiretakoa, baina ez hemen geldialdia dago pelotoi buruan, 6 segundu lasterketa buruarekiko, eta hauek gelditu egingo dira. Eta Arabako selekzioa dago oso ondo antolatuta lasterketa buruan, tropel buruan barkatu. Arabako 4-5 txirindulari bat zeuden hor, eta hemen Kref Bende taldeko txirindulariak egin du eraso. Ea gaur goizean Milo de la Mare liderrak eman dizkigun hitzak jarri ditzak egun, ea zer esaten digun. Okay, thank you and good luck. Hemen lasterketa buruan aldaketarik ez, ikusten dugu 3. txirrindulari bat dela aurrera joan eduna hor. Ikusle bat arriskutsu egia esan txakurrarekin horrela. Bai, trazadortatik kentziako meni, Bai, hor arrisko sortu daiteke pelotoiaren pasaran. Eta ikusten dugu hemen Kref Bende taldeko txirrindularia hemen, lasterketa burura juntatzen. Bai, oain entzuteko moduan gauden, arazo tekniko batzun ondoren liderak ematen zizkigun hitzak gaur goizian. Okay, good morning, Milo. Congrats on your yellow jersey. How did the race went yesterday? Yeah, it was really good. I didn't have the best stage 1. We missed the break a little bit, but stage 2 I felt really good. I enjoyed the climb, and yeah, I felt great. So. How do you see today's stage? It is kind of a different one because yesterday there was a little bit more of climbing. Today is more like a classic stage. How do you see it and how do you foresee the race? I think it's going to be a challenging one to control. Historically, there's been a lot of breakaways, and the yellow jersey's changed hands a lot here. So we've got to try and make sure Cannibal don't get away, and make sure my GC rivals stay close, because it's still tight on GC, because there weren't big time gaps. So yeah, and I think the last steep climb will be important, because the time gaps are so small, and then descent after. So yeah, I'm excited. We've seen also that you are leader or in second position for different classifications. I guess the main objective will be defending this yellow jersey, but it will be difficult for you also because you are going to fight with different riders for different classifications. How will you manage it? I think I'm going to go all in for the yellow jersey. I'm not going to try for the polka dot jersey because I could jeopardize my chances, because if I go too hard for those sprints, then they could attack over me. We'll see what happens. But yeah. Hor, Gipuzkoa klasikoko liderra Milo de la Mare, Camps Majako taldeko txirindulariak, esaten zigu, komentatzen genionez, bainat, selkapen nagusi ugaritako leian daola, tartian selkapen nagusia, gaztian maiota, regulartasunare ez darama urruti, eta, galdetzen genioen nola gestionatuko duen, gaurko karrera hainbeste leiatan barneratuta, eta komentatzen zigun, logikoa den bezala bere apostua egunean maiotorila defendatzean joango dela, eta, printzipioz, beste selkapenei kaso handirik ez diola egingo, bere helburu nagusia, gaurko selkapen nagusia irabazia delako. Ikusten genuen hemen tropelian, 25 segundu markatzen dizkiguten hontan, Camps Majako txirindulari bat dabilela tiraka, Cannibal Bahrain Victorious taldeko txirindulari dere atzian du, Arabako selekzioko txirindulari bat, eta berriz ere uste du Tanpo taldeko txirindularia Unax Zubillaga dela, atzore karrera oso denetako txirindularia, eta zona hontan, jartzongo varianteko zona hontan, tropela oso bizi, 3 txirindulari juntatu dira aurrian, Kref Bende taldeko txirindulari bat, Hanpoko Jon Eskisabel eta Sueziako txirindulari taldeko beste txirindulari bat.
Bai, bertan ikusten ditugu maiot ezberdinak ere bai, hor ikusten du Mendiko liderraren maiota, gainera sailkapen nagusiaren ondo kolokatua da joan horietakoa. Potaldeko txirrindulari bat orain erasoa jotzen, ez dakit zer dela eta egin duen, egizan aurrean dauka taldekidea eta agian ez da konturatu egoera zein den oso ondo. Eta berriro ere, pelotea luza egin da, Maldaberan abiatu Arabako selekzioko txirrindularia, eta, bueno, zirkuitu osoan bezala, hemen ere kurba arriskutsu bat dute jetxieraren amaieran, lehengo urtean aurre ikusi genuen erorkera gertatu zen, egia da bustia zegoela lurra lehengo urteko lasterketan, eta horrek asko aldatzen du egoera horrelako bideetan, eta orain ikusiko dugun kurba izan zen lehen urteko protagonistetako bat, jetxieran hemen aurrean ikusten dugun hau, ea aurten nola hartzen duten, lasterketa buruan ikusten dugunez hiruak ondo hartu dute eta aurrean jarraitzen dute, 24 segunduko tartearekin momentu horretan. Eta momentutan ematen du Jon Eskizabelek ez dula errebel hori pasatzen, Igual hori izan daiteke baita ere arrazoia atzetik hanpoko txirrindulariak hain atento ibiltziana, bueno, esan dezakegu igual Jon Eskizabel bea nahiko justu dijoala edo baita ere aipagarria Eritzetxega dijoala lehenengo Gipuzkoar bezala eta sailkapen nagusian nahiko txukun kolokatuta, beraz, bueno, talde lan hori ezin dugu ahaztu, Eritzetxegan aldere, igual esku bat botatzeko momentu hontan, hainbeste gastatzeko moduan ez da txirrindulari bada, lasterketa bukaera begira, igual pixkat esku bat bota beharko diolako, edo pixkat, lasterketan beste puntu batean, beste jokaera batera kutsi beharko dulako, ez? Dirudinez erorkerarik ez da izan pelotoian, eta lanerako inorrez dagoenez, kontrol lanetarako inorrez dagoenez, erasoak hasi dira pelotoiaren atzekaldean, oraingoan talde ezberdinak ikusten ditugu horren protagonista. Eta Julian Kadrispajik, bainat, dugu hor erasoan, sailkapen nagusiko bigarren sailkatua, Milo de la Mare berak ere erne ibili beharko du, Kanibal Barain Victorious taldeko txirrindulariak erasokor daudelako, eta, Milo bera ez dugu ikusten hemen, tropel buruan, bainat, ez dugu gain arte ikusi maiotoria, baino ziur, beak edo bere taldekideak egoera kontrolatuta dakatela, hemen ikusten ditugu txirrindulari Gipuzkoar batzuk ere aldurreko posizioak hartzen, Eneko Ugarte mendia hor irudian erdikaldean, Arabako selekzioko Aitor Mitxilena ere tropelaiko irudietako eskuiraldetik posizioak irabazten. Ikusten dugu 44 dorsalarekin Daniel Davis txirrindulariare, puntutako liderra den txirrindularia lanerako dagoela gaur sailkapen nagusiko liderarekiko, pelotoi buruan ikusten dugu behin eta berriz dauden erasoiek mozten edo pelotoiaren kontrolanak egiten, beraz ikusten dugu taldea osorik bolkatu dela sailkapen nagusiko liderraren defentsan eta postu hori egin dutela gaurko lasterketarako izan ere, hemendikan kilometro gutxietara, 75 kilometro falta direnean lasterketa metatikan pasako da, helmugatikan pasako da, eta bertan lehenengo tarteko helmuga izango da, puntuak banatuko diren lehen tarteko helmuga izango da. Hor bainat, aipagarria, 85 zenbakiak Axel Roy, Kresbende taldeko txirrindularia, ez da arriskutsua den txirrindulari bat sailkapen nagusirako, baina igual pixkat limitean don txirrindulari bada, 2 minutu eta 56 segunduko tartia daka liderrarekiko, beraz, iesaldian juteko txirrindulari aproposa izan daiteke, lasterketa momentu batetik bestera igual geldi handi hundiren bat egon ezkero, buelko bat egon daiteke sailkapen nagusian, baina, egila da, oaintxe bertan ez dela beste talde hanpinentzat, nervioso jartzeko iesaldi bat, Zorain bitarte, sailkapen nagusiari behira lehen aipatu dugun justo liderra ez dugula ikusi lasterketa buruan, orain Maldagora hasten delarik hortxe ikusten dugu bere aurpegi erakusten. Hemen ikusten dugun momentu honetan, lasterketa doan momentu honetan lehen Maldabera joan diren bide hori da, ikusi dugu Maldabera horretan pelotoia luztatu dela eta abiadura handian jetxi direla, orain ordea laua dirudien honek Maldagorako tendentzia dauka eta berriro ere Astigarrako bentatara iristerako tontor antzeko bat egiten du azken 500 kilometro horretan. Eta esaten genuen bainat, pixkat nik uste Axel Roy 85 zemaki hoi
arriskutsua ez den txirrindulari badela, baina, bueno, sailkapen nagusirako pixkat inkomodoa izan daitekela, ez? Pixkat libertade hori mugatzen dulako tropelian, eta Kamsmajako taldeko txirrindulari bat aizen, bueno, iesaldi hori pixkat tamainan mantentzeko esfortzu bat iten, ez? Hemen zulatua dugu aurreko urpil zulaketa bat, 74 dortxalarentzat, Matias Petersen, Txernin Cycling Academy taldeko txirrindularia, eta hau ere minutu bat eta 59 segundoko galerarekin, Bai, agian zulatu ezateko momenturiko berena izan daiteke lasterketa guztian, gorakako tendentzia duen bide honetan hanka onak badituzu, ere pelotoien sartzeko aukera onena hemen baita, gero Maldabera hasten denean, esan pelotoiak oraingo jetxera honetan ere abiadura izugarri hartzen du, eta ez da sartzen hori baino lehen, ondoren egin beharko esfortzua izugarri izango da. Manes Garate orain, Bizkaiko selekzioko txirrindulari bat jotzen, eta Kref Bene taldeko txirrindulari hori talde lan hona egiten, eraso guztiak sekatzen, esaten den bezala, nahiz eta tartia bain, hoi segundo egiten mantentzen den, eta esan bezala, aurreko irukotiantzat... Badirudi, peloteren oneritzia duela orokorrean lasterketa buruan da honi esaldiak, eta inorri ez diola trabik egiten eta kontrolpean izango duten esaldi bat konsideratzen dutela aurreko hiruek osatzen duten lasterketa burua. Esan dugun moduan orain arte lau antzerakoa den igoera gorakako tendentzia duen bide lau bat ari dira jotzen lasterketa burukoak, eta orain azkeneko kilometro horretan bai penditz altuxeagoa duen Malda bat topatuko dute, Astigarrako bentetako gaina harrapatzeko, eta behin hori eskuratzerakoan, bai Maldabera bizi baten ondoren kalet hartetan sartuko dira, eta berriro ere egoera arriskutsuak, tensio momentuak, eta kolokazio garrantzitsua izango den bideetan sartuko dira. Ikus, harrigarria da, 24 dorsala egiten ari den lana lasterketa buruan, pelotoi buruan markatu, orain esalditxo bat ere egiten ari da, nik esango nahi gabe, ez dugu erasotzen ikusi egia esan. Ez, esan bezala nik uste, aurreko irukote hori tamainan mantendu behar dutela, minutu erdira juntzaile tartia momentu hontan, esan bezala, liderra hola mantendu ezkero lasterketa guztian zehar, ez daka preokupazioik, baino, esan bezala lasterketa hau momentu batetik bestera guztiz aldatu daiteke, beraz, holako iesaldiak komeni dira hurbil mantentzia. Ikusten genuen hor baitarea Xular Aldazabal Bizkaiko selekzioko txirrindularia daola Kref Bene taldeko txirrindularian atzetik, Eneko Ugartemendia txirrindularia baitare hor tropeleko lehenengo posiziotan erne, eta hemen ez dakigu, Jon Eskizabel gelditu, ez hemen dago, eta Astigarragako behintetako, bigarren igoera egiten ari dira lehenengoa alde honetatik. Eta, komentatzeko baina, baitare igual, karrera hau, atzo esaten genuen ez, Uzi mailako lasterketetan, pinganillorik gabe korritzen duela txirrindulariek, eta, auxiliarrak eta kolokatzeko puntu garrantzitsu bat izan daitekela Astigarragako bentetako hau ez, alde batetik bestera pasatzen dilako txirrindulariak behin eta berriz, eta informazio hau pasatzeko oso puntu berezia izan daitekelako txirrindulariei tartiak eta dortxalak eta emateko ez, beraz, Perurenatik pasatzen dien aldi bakoitzean igual tropeleko jarrera hoi aldatzen dela ikusi ezakegu, informazio gehiketa hoi izaten dutelako, ez? Askotan, momentu honetan txirrindulariek pasa daiteke arrazon bat ikusten genuen, Krefen taldeko txirrindulariak esan bezala, hemen ikusten dugu auxiliar guztiak, beraz, hemendikan txirrindulariak pasatzen dien aldi bakoitzean, aprobetxatzen dute zuzendariek eta auxiliarrek referentziak eman, eta egin beharreko lanak zuzentzeko pixkat. Ikusten batu oso pasibo hori delezaten bera txirrindulariak, pelotoi aurrera joateko, lasterketa mugitzeko, edo kontrakoa, pixka bat lasaitzeko, egoera zein dena argitzeko, momentua izaten da horrelako unetan. Ikusten dugu, jende hau gerturatu dela Perurena gainera, animatzera, eta lasterketa pelotoi buruan eraso gehiago. Arrogein bat taldeko txirrindulari bat, eta CPS Professional Cycling Teameko txirrindulari bat, 18 segundo markatzen dizkigu orain. Seguraski tramo hontan bi txirrindulari hauek ere aurreko hirukotea ikusiko dute, baina 15 segundoko tartiakin lasterketa guztia ongi ikusiko den errepide bada. Atzian baitare
Nafarroko selezioko txirrindulari bat dabila aurreko posizioetan, eta 44 dortxala dabilanian, nahiz eta maiot urdina daraman, tarteko helmuetako maiota daraman, laneako dago, eta ematen du Camps Majako taldeko txirrindulariak argi dakateratzen den gaurko behaien helburua, Bai, profesional talde bat dirudi inondik inora ere, egia esan talde guztia liderraren inguruan ikusten du kolokaturik, eta garbi dute beraien helburua sailkapen nagusia dela, ikusiko dugu lasterketa ere lehiatzeko intentzioa izango duten, gaurko etapa lehiatzeko intentzioa izango duten, baina daukaten errentarekin seguru sentitzen dira beraien liderrarekin. Oso bajada azkarra bain bainat, oso bajada azkarra. Desarrollo guztia sartu eta larek gabe geratzen den jetxiera, motz geratzen den jetxiera horietakoa da, eta begira pelotu jatzek aldean omen apreziatzen daue nolako abiadura dagoen. Eta esan bezala, momentu batetik bestea, pixka geixio, momentu bat baino geixio, baina, Astigarrako bentetako igoera honen ostian, txirrindulariako hain egiako kaletan barrena sartuko dira, 28. kilometruan aipatutako tarteko helmuga hori lehiatzeko, metako pasaeran. Ikusi dugu tartean dijoazen bitxirrindulariak Lorenzo Lutxi txirrindularia dela bat 13 dorsalarekin, 3 minutu eta 51 segunduko tartean, eta beste txirrindularia, ikusten ditugu, neutralizatuak izango direla. Lehen aipatu dugu bigoera honek hori edula txarra, bukaeran atakatzearekin ez zela inora, zeren eta malda berak ematen dizun, pelotoiari ematen dion tendentziarekin inongo esfortzu berezirik gabe, metro gutxitara dagoen zein diesaldi neutralizatua. Tropelak azten du inertzia hoi oso handia izaten da. Eta inongo erreleborik gabe, inongo esfortzurik gabe, elkarri aerodinamikarekin berarekin, rebufoarekin berarekin aurreratzeak, aurreko iesaldiaren, 12 seguntara jetxi da, aurreko ez duten tartea, inertzia berak indar gehiago egiten du, pedalkadeek baino. Eta momentu honetan, Jon Eskizabelek erreleboa pasabe jarraitzen du aurreko hirukote honetan, atzera behira denbora guztian, logikoa da, ez? Nik uste dut nahiko lan badula horregotiakin, eta nahiko meriture bai. Beti jarrera lehiakorrera ikusten duen txirrindularia da, baina esan bezala 13 segundoko tartia dakate, eta oraindikan lasterketako 81 kilometro falta dira, Hemen esango nuke berriro sailkapen nagusiko bigarren txirrindularia dela, Argi dakate hauek ere, igual Milo dela Mare azkeneko igoera hortan ruedatik askatzia oso zaila izango dela, atzo igoeratan emantzun erakustaldia ikusita. Orduan, saiakera... Oso urrun, erasoa jotzeko. Oso urrun, eta nik uste gehiago dela, igual, liderra eta bere taldea pixkan nerviosteko jarrera bat hartu dula, ez? Aldapa bera hontan adibidez, ez da oso probabilidad handikan ez do... Ez da mingarria, ez. Baina, pixka da, zirikatze hoi, ez? Txirrindulari, liderra eta bere taldea zirikatzeko puntu hoi, egila da, behin puntu ontara iritsita bide estutara sartzen diela, bainat, eta, Jarraitzen du, Bigarren sailkatuak, beste aposturen bat izango duten taldean sailkapen nagusirako, eta Milo de la Mare igual txirrindulari harinagoa izan eta aldapa gora ongi jun daitekela, baina ez dakigu terreno llano edo repetxero hontan nola joango denez, igual pixkat normala baino geixo sufritzen duen txirrindulari bada, eta beraz, desgaste hori eragiten baldin badiote, lasterketa bukaera aldeko basozabaleko bide hortan, igual min gehiago ingo jote, ez? Ikusten dugu hemen... Julian Kadrispagik da 8 segundara dagoen txirrindularia sailkapen nagusian, eta egia taldekide badaukatela, sailkapen nagusian ere ondo kolokaturikan, 11. postuan Dian Gulei txirrindulari daukate, 37 segundara, eta liteke igotzaile hobea, edo azkeneko apostua berarekin egingo dutela, eta bitartean, garrera mugitzen, bigarren sailkatua Julian Kadrispagik bera izango dela. Esan izugarrizko joa darama, eta ziurrenikan berak bakarrik, bere saiakerarekin soilekan, iesaldia bera neutralizatuko du. Puntutako sailkapenean egia esan 7 puntuko aldearekin lehen postuan da, baina, egia esan oraindik 4 kilometro goretzen zaizkio bertatikan pasatzeko, eta egia da, agian maiot urdina duen 44 zenbakia, pelotoi buruan lanean ikusita bere apostua puntutako sailkapena eskuratzearen izan daitekela, edo hori aprobetxatzea, ez dakiz irudituko zaizun. Hor argi dena da Camps Majako taldiak argitula gauzak, badakite ze txirrindulari jarraitu bertuzten, ze txirrindulari ez. Txirrindulari, Kanibal Barain Bitoriseko txirrindulari honen erasuak,
sortzen nahi dena da aurreko hirukotia harrapatzen nahi dela tropela, 13 segundo azkeneko referentzia. Bai, eta sortzen nahi denare bai da, liderren taldea desgastatzen ari dela asko. Horrelako eraso gutxi kinditzazkete pelotoian, eta horrelako pertsona bat neutralizatzeko pertsona bat erabili behar badu liderraren taldeak, agian beraiek firmatzen dute. Igual, hoi da behin apostua, liderraren aurka utzi eta lasterketa erotzea zein edaki. Hemen lasterketa buruak, 15 segundu jartzen du, baina egian tarte gehiago zela iruditu zen irudietan ikusi dugun tarteagatik. Aipatu berra baina, beta ere top 10ean Bahrain Victorious taldeak 3 txirrindulari ditula, Beraz, ointxe bertan momentu honetan Kader Ispajik sailkapen nagusian txirrindulari onena izan eta ere, Pietro Solabagione 6. posizioan dela, 20 segundo besterik ez dituela Miro de la Marekiko, eta Maxim Sherbaski ere 35 segundoko tartearekin dela. Beraz, Kanibal Bahrain Victorious taldeko txirrindulariak maniobrarako margen hori badakatela, ez? Agian sailkapen nagusiko 2. txirrindulari horrek talde lana egiten nahi dela baita ere, ez? Eta 44 zenbaki horre... 44 zenbaki hau egiten nahi dela izugarria da, behar baino handiago ere zote den, egia da, pertsona pelotoi buruan horrela jartzeak sortzen duena da, inorrek ez erasotzeko ausardiarik izatea, eta karrera lasai eta kontrolatu eramatea, pertsona hau nekatzen den edo ezin duen arte. Igual, hoi da, behaien apostua lehenengo 20-30 kilometroetan karrera lasaitu, zure txirrindulari indartsuetako bat erabiliaz pelotoi buruan jarrita, eta gero hortikan aurrera, karrera zati handi bat kenduzu, eta behin tarteak egiteko zati handi bat kenduzu, lasaitasun une bat bizitzen zu lasterketaren laurde edo eren oso bat zehar. Egia da, lasterketa hola di joan bitartean eta kapazitatea daun bitartean, ez? Lasterketa gola eramatia liderrantzat egoera ideala dela. 3 txirrindulari dabiltza aurretik, 20 segundoko tartiakin, eta esan bezala, betire kapazitatea edukiezkeo taldean barruan, ez? Liderra ez den beste 6 txirrindulari horiekin lan egiteko kapazitatea don bitartean, egoera ideala dela. Ikusten dugu iesaldian dagoen 85 zenbakiarekin doan Axel Roy, tarteko helmugetan 2. doala sailkapenean, eta oraingo pasadarekin ziurreningan lidertza hartuko du, esprintean 2. egiten badu puntutan empatatuko du liderra den Jet Daniel Davis 44 zenbakiarekin, eta lehenengo pasako balitzake tarteko helmugatikan berarentzat izango da momentuz tarteko helmugen sailkapena. Eta lasterketa egian sartzea ere, Beñat? Hemen ikusten dugu egia kokaletara bideratzen dela lasterketa, eta sprint hori nola bideratuko ote duten lasterketa buruan doazen 3 txirrindulariek interesgarria izango da. Aipatu dugun bezala 85 zenbakia hizketan dago 73 zenbakiarekin, agian komeni zaielako elkarri ondo ulertu eta lanak banatzea. 73 zenbakiak ez dauka inongo interes berezirik edo ez dago behintzat puntutako sailkapen nagusian ondo kolokaturik, eta 85 zenbakiak baditu interesak 2. postu horretan egotetikan lidertza lortzera. Aipatu bezala, 2. edo lehenengo postua pasatzerekin nahikoa luke puntutako sailkapen nagusiko lidertza eskuratzeko. Ikusten dugun bidea hau izango da, etorkizun batean, hemendikan 75 kilometrotara metarako bidea izango den bide hori esprina bide hauetatik izango da, eta beraz aurreko entzat garrantzitsuen arren atzekoek ere garrantzitsutzat izango dute ikasteko nola izango den metako pasea, eta etorkizun batean sprint egin beharko dute nola egin ikusteko. Ikusten dugunez iritsiko dira, inongo problemarik gabe tarteko helmugara lasterketa buruan dauden 3 txirrindulariak, eta hemen ditugu metako kamarak hartuta, ea ikusten ditugu nola pasatzen diren metako lerrotik, ez diru inorrek ere sprintatuko dinean, hanpoko txirrindulariak sprintatuko dio, baina ez dio lehen postuak enduko 85 dorsaldun Axel Roy txirrindularia da meta tarteko helmugatik lehen postuan pasadena, eta hori dela eta
oraingoz tarteko helmugetako lider hartu duen txirrindulari izango da. Tartean, momentu hau aprobetxatuz, geldune hau aprobetxatuz, 181 dorsalarekin Arabako selekzioko txirrindularia aurrera egiten ikusi dugu, eta lasterketa buruan erreleboak eskatzen txirrindulariak. Hemen igoera labur bat izango dute berriro ere taldekako, tarteko helmugatikan aurrera, eta ikusten dugu hanpoko txirrindulariari kontuak eskaka da hiela orain 73 dorsala, egia esan tarteko helmuga hori disfrutot izana inongo errelorik eman gabe, egia da jarrera puntu batera ikusten duela, baina ez da gesturik politen izan, eta hori dela eta Oli Sunderberg txirrindulariak kontuak eskatu dizkio hanpoko ziklistari. Ikusi dugu bezala ere, kejaka ikusten du 73 dorsala, norbeak bere kartak jolasten ditu, eta kasu honetan ez da gehi izan 85 dorsalari irabazteko, 204 dorsala, baina irudi berezia utzi digu lasterketa buruan. Orain, denborak markatzen dutenez pelotoia 3 segundutara, nik esango nuke referentzia hori ez dela zuzena, berez ez dela ikusi zerbait galdu dugu, bidean zehar. Ikusten dugu tarte handiagoa dela, eta atzean pelotoia hautsi dela guztiz. Pelotoia esan oso hautsita, 9 txirrindulariko taldetxo bat dagorain lasterketa burua eta pelotoiaren artean, eta bertan Kanibal taldeko 2 txirrindulari sartu dira, Arabako selekzioko txirrindulari bat orain metro batzuk galtzen ari dela, baina hau izan daiteke benetazko apostu bat lasterketa buruan sartu, eta pelotoiari pulso onbalgotako dion mugimendua. Ikusten da 9ko taldetxo hori ere hausten doala, beraz abiadura izugarri izango da egiako kaleetan barrena, eta lasterketa buruan elkartzen diren txirrindulari horiek ea dorsalak ikusteko aukera dugun laister, eta ikusiko dugu pelotoian zein jarrera hartuko den honen aurrean. Zeren da lehen aipatu dugun bezala, bideak talde txikieri aurka egiten dion bezala, talde ertain edo 9 pertsona inguruko taldeei mesede egiten die horrelako bide zigizagatxoak. Ikusten dugu nolako lurra dagoen, eta antolatzeko pelotoian zaila den bide hauetan horrelako iesalditxoei mesede egin izan ohi die, eta tarteak mantentzeko edo handiatzeko laguntza izan ohi du. Ikusi dugu tarteko helmugan Jon Eskiza hortxe dugu sailkapen, tarteko helmuga honen sailkapean nola izan den, Jon Eskizabelen sprint hori ere aipatu dugu dagoeneko, berezia izan dela, erreleborik eman gabe eta ondoren sprint hori jokatu izana, bakoitzak bere karta dituela, eta aserretu zaizkio ieskideak egia esan, ikusi dugu pantaia nola kontuak eskatu dizkioten bere ieskidek, eta ez da gutxago ere, egia esan gu, indartsuena etzarenean zeozer egin beharra da, baina ez ditu lagunak egingo gaurrentzat lasterketan zehar. Ikusten dugu, Kanibal Baren Victorious taldeko txirrindulariak lasterketa buruan bi txirrindulari sartu dituzte, eta pelotoiare atzean luza eginda zijoan, eta iruditzen zait Imanol, hemen 50 km/h radarrau saltatu egingo dutela gaur. Txirrindulariak ez dakit, baina autoren batek fijo baietz. Hemen aurrian zenbat txirrindulari da bainat, 5 bat... 7 bat da direla esango duke. Bi Kref Benetaldeko txirrindulari, hanpoko Jon Eskizabel, Suiziako taldeko txirrindulari bat, eta Kanibal Baren Victorioseko 2 txirrindulari juntatu dira aurreko posizioetan, eta bain ikusten genuen tropelarekiko, izango dira 15 segundo berriro, bainat. Eta iesaldi honek aurrekoarekin alderatuta beste zerbait dirudi, Eta Kanibalentza aukera ona, ikusten dugu nola jarri den 2 txirrindulariak planian, tropela horratzean ikusten genuen, 10 bat segundu izango dira, gutxi gora bera. Baina kosta behar da, hauek jartea ikusten dugu Kanibal taldeko 2 txirrindulariak lasterketa buruan erreleboak emateko inongo problemik gabe daudela, eta generosoak izango direla lan hortan, izan ere, ikusi dugu lasterketa hasi denetikan, lasterketa mugitzea izan dela beren helburua, beraien txirrindulari guztiekin, eta hau bada egitazko mugimendu bat, non eta zeinek mina handia egin dizaiokeen liderraren taldeari. Leheno ikusi dugu
tiraka izan dela lideraren taldea eta bertan indarra gastatzen joango direla eta orain ea zein egiten duen aurreko talde hau kontrolatzeko lana. Ea dorsalak ikusteko aukera dugun eta horrekin baloratzen dugun benetazko arriskua den sailkapen nagusiari begira aurrean sartu diren txirrindulari hauek edo eta besterik gabe gaurko etapa lehiatzeko hautagaiak izatera pasako diren besterik ikusten dugu Jon Eskizabal izugarrizko txirrindulari zinguraturik dagoela batean lasterketa buruan eta nik egia esan amestutako egoera bat izango litzake hau, egia esan errelebotara ez da pasako, ez du itxura pasako denik eta indarra gorde beharko ditu Astigarrako bentako pasada hori beraiekin egin nahi badu. Eta tropela oso luzatuta, bainat, oso luze, momentu honetan zehar, garberako tuneloi pasa dute, martuten eruntz jaizten nahi dira, eta berriro, okendotegi bide zati estu hortara hortan murgilduko dira, lehen hororikoa izan duten Astigarrako bentetako igoera berriro afrontatzeko, eta ikusiko dugu, lasterketan egoera pixka asentatzen den, tartiak pasatzen dizkiguten, eta ze jarrera hartzen nahi dien oain txebertan tropel buruan, Camps Majakoko txirrindulariak, momentu enten bai delako pixkat igual egoera prekupantiagoa ez? Izan ere, bituman olorain, ikusi dut justo Kanibal taldeko txirrindularien sailkapena nolako den, eta dorsalak ez dakizkigun arren, honelako tarte dituzte liderarekiko. 81 dorsalak, 20 segundoko tartea du, 82 dorsalak, 35 segundoko tartea du, 83 dorsalak, bigarren sailkatuak, badakigu hemen ez duela mendiko sailkapeneko mainota duelako bereizgarri, 8 segundoko aldea du, 84 dorsalak, 59 segundoko aldea du, eta gero, bi txirrindulari dituzte, bata 10 minutuko tartearekin, eta besteak, Kement Adam, 86 dorsala, 2 minutu eta 16 segundoko tartearekin. Hori eta, edo bi hauek dira tartea handia duten txirrindulariak, 2 16 eta 59, edo hor dagoen Kanibaleko txirrindularitako bat, minututik berako tartearekin dago sailkapen nagusian. Eta aipatu berra bainat, Krep Bende taldeko txirrindulariek ere, oaintxe bertan Kanibalentzako ieskide ideala diela, ez? Interesa dakate iesaldi aurrea juten, baina momentuz oso zaila ikusten da baita ere, Krep Bendeko talde ieskide horiek Kanibaleko superatzea. Beraz, Kanibalentzako lasterketa kirrifarra egiten dile momentu honetan txe, bide estuan murgilduta gabiltza, ikusiko dugu, lehenengo buelta bukatu ostian, ze pasatzen den tropelian, eta zer nolako girua daun hemen, batez ere Gipuzko arrantzat. Hemen Camps Majako taldeko txirindulari bat aida erasotzen, Krep Bende taldeko txirindulari bat atzetik, eta esan bezala Kanibal taldeko txirindulariak oso ongi. Hemen tropel buruan beste bi txirindulari erasoiek sekatzen, Camps Majako txirindularia, 30 segundo kantatzen dizkigute, edo ematen dizkigute bain GPS bitartez, eta, kontrolaneako modu badare bai ez, bainat, lanian tropeleko ardura hartu baino, olako golpe fuertiak jota normalian egoera mantentzia lortzen da, betire esan bezala, talde barruan, kapazidade behar dela ez. Egia esan noain txe, momentu kritiko batean dago lasterketa, eta 26 segundo hauek horrela diren bitartean ondo, baina aipatzen genuena da horrelako bidetan oso zaila dela antolatzea, izan ere, pelotoi erdian dagoen txirrindulariak aurrera pasatzeko ezintasuna izango bai du, eta horregatik ikusten dugu, eraso bidez defendatzeko estrategia hau, izan ere, denak aurrean jarri eta erreleboka erresago mantenduko baizuten tartea, baina hori ezean, egoera honakoa da. Aipatu dugu lehen, Kanibal taldeaz gain, Krep Bende ez barri duzte talde ekite... Krep Bende bai. Krep Bende taldeko txirrindulari gaudela lasterketa buruan, eta niri beraientzako ere oso interesgarri iruditzen zail lasterketa buruko iesaldi hau, azteko 85 dorsalarekin dagoen txirrindulariaren tarteko helmugetako maiotoari edo klasifikazio hori ziurtatuko bai dezakete, eta ikusi dugu 82 dorsala dagoela horri esaldian, eta 82 dorsala 35 segundutara dago sailkapen nagusian. Baita 84 dorsala ere 56 segundutara dagoela sailkapen nagusian. Alegia, Krep Bende eta Kanibal Bahrain Victorious taldeko taldeentzako izugarrizko iesaldia dago hemen aurrean dagoena.
Bai, Eta apostu bakoitzak ona, taldekide bat dauka gainera. Apostuena, taldekide bat lanerako, taldekide bat sekapen nagusirako, eta ikusten genuen tropelan, Arabako selekzioak Manes Garaterekin reakzionatzen zula pixkat, zergatik, seguraski Aitor Mitxelenaren top amarroi arriskuan jartzen delako, Aitor Mitxelena momentu honetan 9. lekuan da, 31 segundoko galderarekin, Milo de la Marerekiko, baino ihesaldian sartu den Maxim Txerbaski, 4 segundoko tartearekin zeukan atzetik, 10. posizioan eta momentu hontatxe, sailkapen virtual hortan, bainat, Aitor Mitxelenak sailkapen nagusian posizio bat galduko luke. Bai, eta orain ikusiko dugu liderraren taldea, liderraren maila berean ote dagoen, ala ez, esan ardura handia eta izugarrizko marroi erori zaio gainean taldeari, eta lan egiteko maila handia erakutsi beharko du aurreko egoera izugarri ona baita beste bi taldeentzako. Aipatu duzu bezala, alde batetik liderrak eta gainera bakoitzak taldekide bat dauka ihesaldian sarturik. Eta eneko Guartemendia hor borrokan Bibero San Anton Martuko txirindulari batekin bai, bainat, Willerbor Biboruit taldeko 6. dortxala dugu Din Gulei erasoan, 37 segundo, bainat, hemen sailkapen nagusiko jendia dabil erasoka, metatik 70 kilometro faltan, Ausardia handiz. Argi dago, txirindulari honek, lasterketa ondo irakurtzen da bien txirindularia dela, ikusten du seguraski sailkapen nagusiko egoera nolakoa den, eta, reakzionatzea erabaki du, eta tropelian ez du erantzunek. Ikusten genuen baita ere Milo de la Mare hor liderra zeola tropeleko lehenengo posiziotan, 18 segundo dia oaintxe bainat, ez da tarte handia, eta egila esan, Perurenako aldapa batian golpe hon bat jota, ia iesaldi gainean egongo litzake pelotoia, baina, esan bezala, liderrantzat, egoera deseroso bat da momentu honetan, gutxienez, gutxina esateko, egoera deserosua da, eta, ikusi bereko da nola reakzionatzen duen eta taldekideen laguntza dakan. Esan bezala, oantxe bertan Willerbor Biboruit taldeko 6. dortxala ere, ez da, liderrak juten utzi berko luken oitakua, hor aurrian ikusten du 6 dortxalak iesaldiakin dijoan autua, eta Astigarrako bendetara igotzen, 16 segundoko tarte honekin ikusiko da nola dijoan, ez? Seguraski 16 segundoko, 18 segundoko tarte hau txirindulari honekiko izango da, eta tropelarekiko 25, 30 segundu izango dira, Hemen hasten da 82 zenbaki hau Astigarrako bendetako igora hontan. Eta momentu honetan banatuko dira eguneko lehenengo mendiko puntuak bainat. Esan bezala Astigarrako bendetarako igoera hau 3. mailako mendatia izango da, eta bintzat 3 punto bat banatuko dira. Mendiko sari hortan gogoratu aurrian ditugula Kanibal Barain Victorious taldeko 2 txirindulari, baino mendiko liderra den Julian Kadrispajik ez dela aurrean, Bai aldiz, zer izan dugu, ez. Eta 3. dijoa Pietro Sola Bagione, baita ere Kanibalekoa, baino hori ere ez dugu aurreko posizioan. 2. postuan Milo de la Mare dugu, beraz, sailkapen nagusiari begira, momentu honetan behintzat Julian Kadrispajikek sailkapen nagusia nahiko seguru du, behintzat Baso Zabaleko bidera arte, bainat. Baso Zabaleko bideak seguraski, eta lidera bera atzetik tiraka, bainat. Esan bezala, lidera bera, beretzako terreno hobiagoa den hontan, tartiak izten, 10 segundo kantatzen dizkigute, 2. taldearekiko iesalditik, eta, lidera bera esan, eta ikusten dugu, hau zer izango da, hasieran erori den txirindularia, 42 bainat. Bai, 42 dorsalarekin, Harley Whittleston, minutu eta 40 segundutara sailkapen nagusian, ez du egunik onena izan gaixoak, eta begira, pelotoi atzekaldean dago, lanean arituko zen zen. Eta Karisma Jakoko 44 zenbakiare, oaintxe bertan tropeleko atzeko posizioetan, ura eske, eta ikusten dugu hemen, Karisma Jakoko liderra bera, lanean, eta Kriston igora egiten nahiko da, bainat, Kriston igora egiten nahiko da, atzetik ikusten dugu, tropelak gelditzen nahi da, 30 txirindulari daude aurreko lehenengo grupo hortan, eta korte bat iten nahi da horratzean, bainat, aurrian dena maila handiko txirindularia dira, eta, haze sarraski egiten nahi den txirindulari hau, Zuk aipatu duzu egoera etzela hona, eta bera. Eta, jazta. Liderrak bera konpondu du, lasterketak zuen arazo eskutatik joateko momentua zen. Pentsatu dut lehen, igoera hasi baino lehen, igoera honek erabakiko zuela lasterketa buruaren etorkizuna nolakoa izango zen, eta
igoera honetan ez baluke tartea labur moztuko atzeko txirrindulariek, eskutatik joango zela lasterketa, baina eta begira, liderrak ere hori ikusi du. Eta oso ondo, baina Eta begira, zerbaitegati da liderra. segurtasun handiakin, erakutsi du, badakila zerta jokatzen nahi den. Momentu batian igual ematen du sensazioa nahiko galduta da bilela tropelian, eta jolaiko aurreko posizioetan ikusten, baina erakutsi du, oaintxe bertan behintzat, lasterketa kontrolpian dakala, Bai, agian ikusi da, mugimendu Atzetik ikusten honekin. genuen hor, Eritza Txiga hemen aurreko posizioetan sartzia lortu du, Maiot Gris horrekin, eta lehen aipatu bezala Baion Eskizabel iesalditi dator, baina han poko bitxirindulari gelditu dira aurreko korte honetan, Eneko Gartemendia dabil grupo batetik bestera saltatu nahian, eta Aitor Mitxelena izen tarte hori izten baita ere. Bai, esan egin agian ikusi Mendiko dela. puntuak hemen jokoan, Mendiko puntua jokoan hemen, barain Victoriuseko txirindulariak hartuko ditu. Liderra oso indartsu dagoen arren, agian bere taldea ez dagoela gainontzeko taldeen osotasunean bezain indartsu, eta, lana egiteko prest dagoen arren bere taldea, agian liderra berak nahi baino indar gehiago gaztetu beharko dituela kontrolanetan gaurko egunean. Esan bezala bainat esaten genuen, liderak kontrolpean dakara lasterketa, baina oaintxe bertan baita ere, grupo handi hontako 30-40 txirrindulari hauen atzean jarri da. Eta esan bezala lasterketa buruak hemen ikusten dugu errepikapena, puntuen banaketarako errepikapena. Kanibal Barain Victoriuseko txirrindulariak hartu ditu puntuak, Kans Majakoko txirrindularia izan da bigarren eta Krep Bende taldeko txirrindularia hirugarren. Esaten genuen, aldapa bera hontan, pelotoiako hain inertzia handia hartzen du. Eta komentatzen nahi nintzena zer estasunekin itxi duen tarte hoi, iesaldiarekiko tarte hoi liderrak, baina hain ikusten da, tropeletik nahiko atzea gelditu dela berriro, hemen Loek Hobers txirrindulari gazia da jotzen, egila aldapa bera dijoa zela, eta hemen preokupazioa nahiko txikila izango dela, baina lider batek, esango nuke igual aurreko posizioetan juteagatire lukela arazoik izango. Ez ikusten dugu atzeko parte hortan talde honen erdi partian dijoala Milo de la Mare, eta batez, Loek Hobers bezalako txirrindulariek hemen aurreko posizioetan daudela, momentun batian igual susto mate duki ezak liderrak, ez? Bai, joera duela ikusten dugu lehenengo postuetik, orain aurrera. Orain jazagun dute nolakoa den lasterketaren ibilbidea, eta jakinaren gainean daude orain datorren bidea arriskutsuago dela, oi hartzungo buelta hori desente arriskutsuago dela orain pasatako bidea baino. Eta orain bainat ikusten dugu liderra beha oain aurreko posizioetan esan ez bezala, hemen nago, eta dena kontrolpian dakat, Egia da, Kans Majakoko beste txirindulari bat ikusten da horrezkeraldian, Eneko Gartemendiakin, eskubitik Eritza Txiga ikusten dugu Maiot Gris horrekin, Gipuzkoarnaren Maiot horrekin. Uste dut Iruki Donostialdea biziretako txirindulari bat ere badela talde honetan, eta ze izango dira, bainat 40 bat txirindulari tarteak handiak ez di izango segurunik, baina Willerbor Bilbao taldeko txirindulariak laneako dira, Bai, eta eliminazio karrera bat zer den pentsatzen geratu den alen, orain ulertzen du nola zer den eliminazio karrera del pelotoi handi hori, dagoeneko laurden bat edo erdi bat galtzear dago lasterketa hasierarekin alderatuta. Eta ikusten dugu bainat, hau dela lasterketa burua, baino ez dela ibilgailurik ikusten talde honen atzekadian, ohikoa izaten da, pixka komentatzea aldea, ez? Reglamentu aldetik eta nola antolatzen den konboia, ohikoa izaten da lasterketa buruan atzetik, juez arbitrotako presidentia junoi da dena kontrolatzen, ez? Kasu honetan ez da ikusten hoi, seguraski, ikusten genuen bezala hor beste talde bat datorrelako, eta alde batetik ezintasunagatik, eta bestia ez delako komeni bi talde hauek juntatzia, ez? Momentu honetan igual 10 segundoko tartia dago, baino segurunik, esaten genuen bezala gaur goizian, talden artean dauden ibilgailu kopuruak geroz eta txikiagoa izan, hobe izaten da lasterketan efektuik ez izateko. 10 segundo hor beste tropel bat, baina atzeko tropelare ez da hundila, bainat, hor beste Lauz Power txirindulari, hemen ikusten dugu lasterketa nosotasuna. Eta horren geldi aldia dagoen arren ikusten da zeltasuna daudela atzeko taldetik aurrera iristeko. Txirrindulari euskaldun asko bigarren talde honetan aurrera iristeko gaitasuna duten. Eritza Txiga ikusten genuen hor berriro, Joen Eskizabel bestaldetik, Aitor Mitxelen ere Aragako selekzioko txirrindularia. Eneko Gartemendia ikusten dugu hor aurreko posizioetan, oso ondo txirrindulari Gipuzkoarra, Iruki Donostialdeako beste txirrindulari bat, eta guztira esango nuke
bat txirrindulari euskaldun daudela talde honetan, bainat, 5 bat txirrindulari euskaldun, Eneko Ugartemendia, Aitor Mitxelena, Iruki Donostialdea Bizikletaneko txirrindulari hori, Eritz Atxega eta Jon Eskizabel. 52 zenbakiak lasterketa hasieran eroriko izan duen txirrindularia, ikusten genuen hor zaurituta. Orain eskubirak hartuko dute Oiartzungo kaletan barrena sartzeko, 80 graduko kurba eta 2 pelotoiak elkartzen zirela ikusi dugu momentu honetan, Orain ikusten dugu lidera bea taldekide batekin dijoala, babestuago betire. Bai, nik uste dut Oiartzungo bueltan ondo kolokatzen badira zailtasun gutxi izan beharko lituzketela karrera kontrolpen eramateko, lehen ikusi dugun Fortalezako kurba horretaraino iritsi arte orain, lehen ikusi dugun bezala, gorakako tendentzia duen bidea dute aurretik, eta bertan lan egin behar da indarra handiz egin behar izan da. Ikusten dugu lideraren taldea hobeto xeago antolatu dela, orain herrietan, liderra bera. Baina, ikusten da kontrolpean izan nahi duela, norbait mugitzen denean bera eri da erasori izten, eta kontrolpean nahi du, erasori gabeko lasterketa nahi du, eta txirrindulari bakarra ikusten dugula bere taldekidea inguruan. Eta momentu aproposa da, momentu honetan lehen Gipuzkoaren maiota daraman Eritz Atxegaren hitzak entzuteko atzoko lehenengo etaparen ostean. Eritz Atxega, arratsaldeon, bukatu dugu lehenengo etapa Gipuzkoa klasikokoa, nola ikusi zu etapa goizeko sektorekoa eta atzemoz junda kontrarreloja? Goizeko sektorea egia esan uste baino beto junda, ze lortu Gabirin indan kortaten sartzea eta orokorren karreran aurren ibiltzea eta lehiakorrak izatea. Eta naiz eta gero helmugan pixkat izurra dugun Manesek sprint iraztea, gero arratsalen buelta eman dio eta maiota etxea eramatea lortu dugu, behintzat. Aber biharra usten dion. Ikusi du goizeko saioan behintzat, talde internazionalakin edo, diferentzia batez ez zuta Manesekiko ez dela oso handia, denbora guztian hor aurrian kolokatuta ikusi dizugu. Ongi zenituza subidatan, bajadatan, nola ikusi zure burua? Korritzeko era guztiz ezberdina eta ondo etorri zaigu ikasteko, baina nik uste dut nahiko ondo moldau gela. Naiz eta beraka korredore mato beste aldein, baina ondo, orokorren ondo, gusto. Goizien hitziten genuen baita ere, igual gaurko eguna zela zuretzako aproposena, bihar aber nola jokatzen duten beste ekipuak, ez? Baina, prinsipioz, maiota posible dugun mantendu, eta ze helburu dakazu biharko etaparako? Biharko etapa neko sigisagatxo da, eta dema guztien aurren junberrekoa, eta saiauko geha hoiten, eta gero portugide esplosibo xagok, baina baita karrera luzegoa da, orduan gorra goaingoa. Eta aurren ibili, eta korteta ateatzen saiatzen aldan aurrena ibiltzea, basikante. Eskerrik asko da sorten bihar. Berdin. Hemen gaude berriro bainat, lasterketarekin, Altzibarko auzortara sartzen, eta Kref Bende taldeko beste txirrindulari bat, Willerbord Boruiteko beste txirrindulari batekin, eta Oksitaniako txirrindulari bat izan daiteke, hirukote bat sortzen ari da orain aurrian, eta liderra bai tropel buruan orain, Izan ere orain errepide iztu horietara itzuriko gara, eta ondo kolokatu joateak indarrak aurrezten ditu egia esan. Inoiz baino gotu ulertzen errepide hauetan latigoaren efektua zein den, eta liderra beraren defentsa onena aurrean sartu eta dena kontrolpean eramatea da. Gainera, liderra aurrean jarrita erasoren bat egongo balitzake, bertan ondo kolokatu egoteak, hasteko taponatu egiten du eraso ahal izateko aukera hori, eta bestetik erantzuteko lehen pertsonan erantzun dezake. Ikusten dugu zorte izan dugula errepidea lehor izatea gaurko lasterketan, hemen beti ikusten ditugu erorkerak, errepidetik irteteak, eta irrista egitea bizikletak ez momentuan errepidea utxia, lerro txuriz betea, eta ez da errepide hoena azkarri biltzeko bustia dagoenean. Lehor dagoenean ere ez, baina errezago eta erorkera gutxi izaten ari garela ospatuko dugu esan. Eta tropela berriro gainean da, tropela berriz hirukote honen gainean da, bide estu honek eragiten duen tensio horrekin, eta pixkat punto de inflexión, bainat karreran, lehenengo zati honetan Jon Eskizabel izan dugu protagonista beste bi txirrindularirekin, dena elkartu da
lideraren Milo de la Mareren mahikolpe horrekin Perurenako igoeran, eta orain berriro, pixkat deskontroloi sortzen nahi da, igual, ezaki uste dortsaldien txirindulari hauek, baino lidergotza mantentzeko, igual komodoagoa izan daitekeen hirukote batekin. Bai, atzean taldean lanean liderraren taldeki bat ikusten dugu, baina lasaiago daudela dirudi. Kurban dorsalak ikustea lortzen dugun, lau zenbakia da horietako bat, eta minutu eta 26 dagoen Oskar Eskov txirrindularia da hori, beraz, aipatu dugun bezala gian ez dira horrelako arrisku handiko txirrindulariak sailkapen nagusiari dagokionez. Kams Majago txirrindulari bat zen hor tropelburuan lekua hartzen zediena. Egira, pelotoi buruan noiz pasa den kurba honetatik, eta orain pelotoiaren atzekaldeak zer nolako sprint egin behar duen, pelotoi buruan lasai pasa diren txirrindulari horiekin batera jarraitzeko ikusten dugu. Pelotoi burua dagoeneko metro asko aurreratuta eta pelotoi atzean istutzen ari direla. Eta lehen urtean komentatzen genuen, bainat baita ere hanpoko zuzendariakin komentatu du gaur goizian, lehen urtean hanpoko txirrindulari bat zen hemen latigoi sufritzen aizena, eta gaurkoan talde portugeseko bitxirindulari ziren, esaten genuen betire tropelburuan sartzen dien txirindulari horiek errexago pasatzen dira kurbatatik, eta uste dut liderra bea berriz bainat. Tropelburuan liderra bea pixkan nervio jekerak utziz pixkat. Agian papera galtzen ari da, lehenengo urteko txirrindularia da, agian horrelako presio eta ardura pixka bat handi geratzen hasio ez dute zaion txirrindulariari edo bestela 56 kilometro faltan horrelako indar galerak egiteko gai baldin bada, esan nagusitasun handia duen seinale izango da gaurko lasterketa, baina bai, orain bain talde antolaturik ikusi dugu gorko kurban pelotoi buruan, eta baliteke aldatetik iesaldea kontrolpen eraman nahi izatea, bestetik pelotoiko erasoak egiteko gogoa kontrolatzea, eta lasterketa lasai baten ematea. Ez da ekiti Imanol, nik taldekide bakarra ikusten diot une oro liderari ondoan, beraz, liderra agian oso indartsu dago, baina taldeak ez duela egun hoberena dirudi. Bai, ikusi dugu baita ere, lasterketako lehenengo parte hortan tarteko helmugetako maiota zeraman, maiot urdina zeraman, eta hemen Bizkaiko selekzioko txirindulari bat, ez? Bai. Esaten genuen, horbeak babestutako maiot urdino izeraman txirindulariak lan dexentekoa indula hasierako kilometro horietan, beste txirindulari bat ere, iaia 0 kilometroan egon den iroreko hortan, praktikamente txirindulari galdu indutela, bestia liderra bea da, eta beste txirindulari badakate. Horrekin bakarrikan ja, lau kontatzen dira ez, eta, ikusi beharko da, azkeneko 55 txirindulari hauetan, nola juten zaien. Atzo baitare James Aaron Cocker txirindularia galdu zuten, eta, beraz, gaurko egunean 5 txirindularirekin ate da, liderak kenduta horietako 3 ja gastatuta edo, 2 gastatuta, eta bestea, oaintxe bertan behakin dauna da, ez? Bai, luz egin behartzailea esan kontrolpean eramatea karrera, horren digan 55 kilometro lasterketa erdia falta zaie une honetan, eta begira, hasieran berezi egin zaigun kanibal taldeko mugimendu horiek, beraien frutuak ematen ari dira, eta liderra taldekiderik gabe geratzen ari da. Eta atzetik, baina tropeletik saltatuta, 10 bat, 12 bat txirindurariko talde bat, eta Erne, hoi korte hona izan daiteke eta batez olako taldetxo bate, Koiartzungo variante honetan abiadura hundi hartu dezake, betire 3 txirindularik baino gehiago, eta tropelian geldialdia baldin bado, Erne, tartetxok ikusten dieta. Egia tropelean geldialdia egituko ere bide zaila dela, berakoako tendentzia honek nahiko da batek eraso egin nahi izatea, berriro ere abiadurari mantentzeko, baina hemen dagoen kurbaren ondoren 100-200 metroko igoeratxo bat dute, eta hor geldialdia handia egon daiteke pelotoen, eta ikusiko guzti jarra hartzen duen, aurreko talde honek aurrera egin, ala ez ikusteko. Espero dugu liderren OBB-arrez, bigarren talde honetan egongo dela, bestela egia da, oso maldagora jartzeko arriskua duela karrerak berarentzat, hauek ikusi dute egoera zein den, eta ez dago liderra. Liderra ez dago atzetik datorren eta ematen zuna baino igual taldetxo txikiagoa, ez dia 12 izango, igual 7-8 txirindulari izango dira, guztira aurreko hirukote honekin juntatzen baldin badia, 10 bat txirindulari juntatuko diela aurrian,
Eta, bueno, zuzendarientzat baita ere, karrera gestionatzea pixka zailtzen nahi da, hainbeste txirindulari junta aurretik. Beitu hor tropelatzean bi txirindulari jotzen, bat Eneko Gartemendia zela iruditu zait, hemen Willerbor Bilbor taldeko bi txirindulari juntatu di aurrian, liderra ez do, Bizkaiko selekzioko txirindulari bat bada hola iruditu zait, Krepende taldeko pare bat txirindulari ere badaude, Kanibal Barain Victorius taldeko txirindulari bat, eta tarteak tropelarekin ointxe bertan, ze izango dira, 10 segundo, inguru. Baldin badira ere gutxiagora izan daiteke. Ez dakigu Bizkaiko selekzioko txirindulari Axular Aldazabal ez ote den. Baina hau lehen nahi baditu Kanibal taldeko txirrindulari hori ere ikusi beharko da zein den, baina ziur badela hemen minututik bera, sailkapenean minututik bera kolokatu dagoen txirrindulariren bat, sailkapen orokorra nahiko istutu baitago Gipuzkoako klasikako azken etapa honetan, eta begira, lehen aipatu dugun bezala, kurba txarra hau, talde txikian beti ere askoz ere errazago pasabi da, eta ikusiko dugu pelotoiak nola igarutzen duen, hemen aurrera egin dute, apostua egin dute, txirrindulari hauek, eta ikusiko dugu pelotoian zein den, hemen apostua serioa dela dirudi, eta pelotoian lan handia egin beharko da hauen aurka lehiatzeko. Usten da, bat, bi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12 txirrindulari inguruko taldetxoa da, eta bai, aipatu zen bezala Bizkaiko txirrindulari bat, beraz, Euskaldun bat badugu lasterketa buruan, eta bejonde jolaz, oriontzekoa da baita, horrelako aldapa batean egindako erasoari erantzuteko gai izena. Eta lasterketan buruan bezala, lasterketako pelotoiko azken postuetan ere badira Euskaldunak, nahiko lan badutela, orain gelditzeko eskatzen, lasaitzeko eskatzen... Axular Aldazabal, esango nuke Axular Aldazabal dela Bizkaiko selekzioko txirindulari hori, eta 10 bat txirindulari, 6, 8, 10 bat txirindulari bai. 125 dorsalarekin Matias Raujo ikusi dugu, 4 minutu eta 40 segundutara, 43 segundutara dagoen txirrindularia da, beraz ez da sailkapenerako arriskua, 5 dorsalarekin George Spaniard txirrindularia, 2 minutu ez azpira, 84 dorsalarekin ikusten dugu bertan 84 dorsalarekin, bai hori izango da ziurrenik hobekin kolokatua dagoen txirrindularia, Marius Englenbech Linde txirrindularia da, 59 segundutara sailkapen orokorrean, beraz. Eta konfirmamos, Axular Aldazabal, Bizkaiko selekzioko txirrindularia, eta relebora pasatzen, bainat, oso ausart, egia esan txirrindularia beti ausart, Bai. Aitzo komentatzen genuen baita ere atzo bere momentuara izan zuen, txirrindulari pistarra da, nahiz eta, bere gorpuzkerak pistarako joera hoi duten txirrindularian nahiko diferentia izan, baino pistan ere oso ondo modatzen den txirrindularia da. 33 zenbakia bea bakarrikan sartu da bain iesaldian, 11 segundoko tartia zegoen tropelarekiko. 33 zenbakia dugu Mark Ketteringham 3 minutuko aldea dakan Arroyd Nova Race Team taldeko txirrindularia. Bai, eta berezi egiten da Bahrein Victorious Kanibal taldeko txirrindulariak erreleboetan ez lan gehiago egitea izan ere bera da sailkapen, ez da, errelebotara pasatzen. Eta bera da sailkapen nagusian hobekien kolokatu dagoen txirrindularia, baina taldeko estrategiaren bat edo izango dute, bakarrik egotea lasterketa buruan ez duetena ontzat ematen. Ikusten dugu motoa lasterketa buru eta pelotoaren artean dagoela kolokatu hori, beraz tarte pixka bat dagoen seinale, baina erreferentzik ezean, bai, ikusi, Bahreineko txirrindulariak ez duela erreleburik emango esan dio, orain ere lasterketa buruan dituen kideri. Gainontzeko txirrindulariak 81 dorsalarekin Zelian Besonet txirrindularia dugu 7 minututara kolokatu dena, 33 dorsalarekin iritsi berri den Mark Ketteringham txirrindularia 3 minutu eta 7 segundutara dago, beraz sailkapen nagusirako arriskutsua den txirrindulari bakarra edo arriskutsuena bintzat Bahrein taldeko 84 dorsala dugu Marius Englenbech Linde txirrindularia. 59 segundutara baina ez hemen geldialdia dago, ez dago IES-erako nahirik eta gainera ez dago akordiorik, ez dira idenak errelebora pasatzen eta konfiantza gutxi elkarrekiko. Axular Aldazabal ikusten dugu hemen, 11 kote honetan
sartu den txirrindulari euskaldun bakarra, denboraldi txukuna egiten nahi den txirrindularia, top 10 ugari markatu ditu Euskal Egutegian eta azkeneko emaitzetan, ikusten dugu tropela sartu dela aurreko posizioetan eta Kref Bende taldeko beste txirrindulari bat bain, Esaten genuen, Vuelta Ciclista Canarias Tenerife Juniorreko bertsioan, 8. postua lortu duen, sailkapen nagusian 8. postua lortu duen txirrindularia dela Xular, eta momentu hortan berriro puntu de inflexión, baina 50 kilometro faltan, lasterketa guztia elkartu da berriro. Astigarrako bentetako igoeran berriro ere dena elkartu da, orain Oiartzungo bigarren buelta egingo dute, guztira 3 buelta izango dira, eta bitartean spot batzuk ikusiko ditugu igoeran dauden bitartean. We're Basque. We are Basque. Hemen gara bueltan, justo Astigarrako bentetako gaina ikusten ari gara, 3 txirrindulari ikusten ditugu lasterketa buruan metro batzuk hartuta, atzetik beste 3 txirrindulari datozkie tartea mozteko intentzioz, eta pelotoia ere bertan gainean dutela ikusten dugu. Tartea ez da ondia, eta panorama berri bat ikusten dugu lasterketan. Erorikoa izan da Maldan gorazi joazen bitartean, ez barkatu, habituallamento
habituamentu bat izan dugu, erorikoa izan du da, maldagorantzua zen bitartean, ziurrenikan, kurpila erekin ikututa izan ohi den eroriko horietako bat, 81 dorsala, Zelian Besonet txirrindularia, 7 minutu eta 50 segundutara dagoen txirrindularia sailkapen nagusian, eta hemen lasterketa buruan 3 txirrindulari, berezi egiten du liderraren taldekide bat, lasterketa buruan ikustea, lasterketa kontrolatzeko izaten ari ziren zailtasunak nolakoak ziren ikusita, baina begira, postu hau egingo zuten, lehen aipatu dugun bezala, habituallamentu zona horretan, hornitzeko zona horretan, taldekideetako buruak izaten dira aholkuak emanez, eta begira, estrategia berri hau hartu dute, eta defensatik erasora igaro direla argi dago atzean ikusten dugu pelotoia, tartea txikia da, horrelako bideetan gainera begira pelotoia zabal etortzek ez du esan nahi motel datozela, baizik eta denak elkarra horreratzeko momentu bat dela, eta bertan hartzen den abiadura izugarria, ben lasterketa burua 66 km ordu inguruko abiaduran baldin badator, pelotoia 70 km orduko abiaduran inongo arazorik gabe etorri hori da, hemen Astigarrako sarrera honetan igoera txotxiki badute, eta bertan lasterketa buruak indarrez jarraitu berten bitartean, pelotoiak inertziarekin soilik aurrera egiteko indarra hartu ohi du. Pelotoia luze, haundi egia esan, aurreko Astigarrako bentetako igoerarekin alderatuta haundiagoa da pelotoiaren tamaina oraingo kasuan, beraz ziurrenikan lasaiago igo dute aldi honetan portutxoa edo egoeratxoa, eta ikusten dugu 81 dorsala inongo arazorik gabe, berriro ere lasterketa burura ez, baina pelotoera etorri dela, lasterketa lehiatzen jarraitzeko ikusten ditugu, Arabako selekzioko, Nafarroko selekzioko txirrindulariak, eta hemen 33, 46 eta 85 dorsala, 85 dorsalak eta 33 dorsalak oso protagonista da, gaurko lasterketa guztian zehar 85 dorsala oroitu tarteko helmugetako liderra dela oraintxe, aurreko sprint irabazi ondoren, puntu gehien dituen txirrindularia bera da, eta begira, ara, hor ikusten dugu Kasmaiako talde txirrindularia 16. kokatuta dagoen txirrindularia da, eta 58 segunduko aldea besterik ez duela bere taldeko den liderrarekiko, beraz, erasora joan dira, eta beraiek jarri diote orain beste talde guztieri lanea egin beharra atzetikan ikusten ditugu talde gehiagoko txirrindulariak, eta buruan seikote bat osatuko dute, bost dorsaleko txirrindulariak, ez jot Espanjar, hau ere oso protagonista gaurko egunean, 74 dorsala Houman Matias Petersen txirrindularia minutu eta 59ko tartea duena, eta beste alde, hirugarren txirrindulari bat ere sartu da, guztira 6 eta osatzeko. Ikusi dugu, aipatu da bezala, 85 dorsaleko txirrindulariak tarteko helmugetako sailkapena bere gain egin edu lehen ere horrelako mugimendu baten bidez iritsi da talde labur bat, talde txiki batean, tarteko helmuga hori lehiatzera, eta orain ere intentzio bera duela dirudi. Aipatu duan bezala Imanol, zer iruditzen zaizu 56 dorsala izatea Kasmaiako taldeko txirrindularia bera erasoa jo duena oengoan, eta defensa lanetan ibiltzetik lasterketa buruan jarri, eta beste talderi lan egin beharreko ardura hartzera behartu dien hori, esan taldearen estrategia aldaketa osoa izan du da, habituallamentu zona igaro ondoren. Bai ez, ikusi daiteke Kasmaiakore borrokan da bilela hoen dikanez. Liderra izateagatik, ez dute beste aukera desaprobetxatu beharrik, kilometro gutxi falta dira metarako, eta, defendatzeko modu aproposa izan daiteke, betire kontuan eukita, Kasmaiakoko bigarren txirrindulari hori indarrez ongi egotia, eta, liderra behare, guztia dutia egoera honekin ez. Nik uste dut, zail egiten ari zitzaiela txirrindulari bakarrarekin pelotoiaren ordena, pelotoia ondo antolaturik eta kontrolpean mantentzea, eta begira, buruan sartuta txirrindulari hori eta lasterketa buruko hobekien kolokatua dagoen txirrindulari izanik bera, gainontzeko talderi jarri die orain lan egin beharraren ardura, eta pelotoia antolatu, eta orden
orden on bat mantendu beharren ardura. Hemen meta volanterak zuzenean doaz, lasterketa luze egin da ikusi dugu pelotoia errepide istu hauetatikan, eta begira, 85. dorsala egia zen txalotzeko lasterketa eginek garbi geratu da bere helburua tarteko helmugak lehiatzea zela, eta lehenengo postuan pasada, eta bigarrenan ere, dirudienez iritsiko dira tarteko helmuga hori lehiatzera, ez bada atzean erritmo bizirik jartzen. Eta aipatzekoa Beñat, De la Mare anaien kontua ez, bi txirindulari dira, Milo De la Mare liderra da Gipuzkoa klasika honetan maiot horia daraman txirindularia, baino Samuel De la Mare daukagu baita ere 46 zenbakiarekin, eta hemen begirari ginen, hemen iruditan ikusten dugun txirindulari hau, goizian pentsatu dut, uste nun maiota, konfunditu intziela maiot horia jartzekoan, baino bizkila dira, txirindulariak, bi anaiak kriston antza dakate, kasu honetan Milo da lider di joana, eta anaiare, itxura deti behintzat txirindulari bezala, bizireta gainean, oso antzekoa dien bi txirindulari dira, eta, zuk esantzen hon bezala, anaia Samuel De la Mare 48 segunduko aldiak indo bakarrikan sailkapen nagusian. Beraz, komentatzen genuna ez, ziur, Milo beare, ez dela oso disgustu egongo egoerakin. Ez, ondo moldatuko dira, milaka kilometro egingo zituzten elkarrekin entrenatzen, eta diskutatzen bazara elkarrizketa hau ere izango zuten atzo gauean. Alegia, batak edo besteak irabazi, maiota etxera eramatea dela garrantzitsua. Usten dugu gainera, generoso lasterketa buruko erreleboak emanez, eta nik beretan pentsatzen dut, honek kontrol lana ekarri diola lasterketari beraien taldearentzako. Buruan dagoen selkatu honena bera izanik, atzean dagoeneko anaia erlaxatu daiteke eta ondoko eri utzi lan egiteko ardura hori. Eta zergatik ez, metaraino eraman, oraintxe iesaldi bilakatu den seikote hau. Eta momentu honetan, Kanibal Baren Victoriuseko txirindulariei deskontrolatu zaie pixkat egoera. Tartia haundila da, tropelerakiko tartia haunditzen edera ikusten dugu. Haze relebo puska ematen ari den, orain. Eskertuko genuke Beñat ikustia non da bilen, ikusi dugu antxe bertan, Gipuzkoako selezioko, federazioko autoneutruare iesaldian atzien sartu dela, horrek esan nahi dut arte desentekoa dela, eta ikusten dugu Kref bendetaldeko txirindulariare, bere asistentzia eskatzen nahi dela, ikusiko dugu bere arazo mekaniko boren bat duen, edo gura besteik ez duen behar. Ez dirudien ez gura eskatzen du. 6 txirindulari dira beraz oain lasterketa buruan, denak kanpotarrak, ez dugu txirindulari euskaldunik korte hontan, eta aipatzen genuen bezala, lasterketan zehar lehiatzen aitien sailkapenak asko dira, asko, eta bakoitza bere interesak izango. Ez hemen Urbelo taldeko txirindulari bat, hemen Anoetako belodromoan askotan ikusitzen txugun txirindulariak kontraerasoan, Iparralde taldeko beste txirindulariak ere bai, Kref bende taldeko beste txirindulari bat. Baina egia esan aurreko taldeak daraman erritmoarekin alderatuta hauek motelxago dirudi eta pelotoian geldi alde ikusi dugu. Pelotoian geldi aldi osoa eta 40 kilometro faltan oraindik badago denbora lan egiteko, baina aurreko taldetxo hori oso itxura honeko taldea da. Atzean aurrean seikotea, atzetik datorren taldetxo boskotea da. Eta Samuel da tiraka denbora guztian, Beñat? Eta atzeko taldetxoan, 80 ikusten dugu, 84 dorsal, hau dela aurrean taldekidea duen dorsal, 84 dorsala, hobikien kokatu dagoena sailkapenen, eta arriskua sortu dezakeen txirrindulari bakarra sailkapenan, 84 dorsalak, hori, aurrean taldekide izan eta ez dakit nola egingo dion aurre egoera honi, baina ni talde hori izanik, begira, sailkapen nagusiaren bila joan behar bada, garbi dago, 85 dorsalak tarteko helmugen sailkapena irabaztea duela helburu, eta aukera aprobetxatuko nuke aurrera iritsi eta hauekin bat egiteko. Eta esaten genuen Beñat, Samuel De la Mare dela bain esaldian dakagun txirindularia, liderra den Miloren anaia, eta biak ala biak txirindulari oso onak, Samuelen kasuan, hain dela astebete izkaix,
Flandriako turrian bai junior mailako Ronde van Blanderen bertsioan. 17. lekua lortu zuen, lehenengo urteko txirrindularia izan da. Espainian ere korritutako txirrindularia dira biak ala biak, Volta Castellón 3. lekua lortu zuen gazteen sailkapen nagusian eta orokorrean 12. postua lortu zuen. Hemen ikusten dugu, Egiako kaletan zehar, iesaldia. Eta denborak hartuko ditugu, ea referentziaren bat ematekotan gauden. Hemen 6 txirrindulariak. Bigarren postuan, tartea dago hemen. Ikusi dugu bigarren postuan pasa dela 85. zenbakia, beraz, tarteko helmugen sailkapena berea dela esango nuke honezkero, bai, beste pasadarik ez denez, berarentzat da dagoeneko tarteko helmugen sailkapena, beraz, gaur lasterketa bukatuko balu, maiota jantziko luke podiumean. Atzean, 164 dorsalarekin pelotoitik tiraka ikusten dugu iparralde taldeko Iban Bergez txirrindularia, 6 minutu eta 50 tartea du sailkapen nagusian, eta orain istualditxo bat ematen aurreko 6 iristeko gaitasuna duten, baina tartea zenbatekoa dela iruditzen zaigu. Bai, 40 segundoko tartea da markatzen digute hor bainat, nik ere kronometroarekin tarte hori hartu dut. 40 segundo lasterketa burua eta kontraerasoaren artean, Aitor Mitxelen hauen Egiako kaletan zehar jotzen, Kanibal Baren Bitoruz taldeko txirrindulariak ere hor lan egin nahian, Eneko Gartemendia eta Eritzatxega elkarrekin biak, eta hauentzako minutu eta 5 segundoko aldea kalkulatu dut gutxi gora bera. Lasterketa buruarekiko beti ere, hemen Egiako kaletan zehar. Eta minutu eta 5 aldea baldin bada, momentu honetan sailkapen nagusiko lider virtual dugu, 46 zenbakia den Samuel de la Mare, anai bikiari, liderraren maiota kenduaz, hala ere etxe berean geratzen da. Eta bai, ikusten zen, lehen ere apostu serioa zela honako arriskutsua pelotoiarentzako, Kanibal taldeak asko gastatu dela lasterketaren lehen erdian, lasterketa mugitzen saiatzen, eta begira, momentu batean, Karma Baiak Jaiku taldeat zirudien zaile egingo zitzaila lasterketa kontrolatzea, eta begira, tortillari buelta eman diote, eta orain Kanibal taldea bera dugu kontrola guztiz galduta lasterketarena. Horrez gain, taldekako sailkapena ere jokoan dago, segundu bakarra baitago Kanibal taldea eta Jaiku taldearen artean, eta egoera horrela ziurren ikan, taldekako sailkapena ere aldatuko litzake. 50 segundo markatzen dituzte bain lasterketa burua eta kontraerasoaren artean, Garberako repetxoa joko dutera bain, berrirore Martuteneko inguruetara jaisteko, hemen ikusten dugu bigarren taldean doazen txirrindulariak eta Aitor Mitxelenak Eritzatxega, 41. zenbakiare, Kansmajako taldeko txirrindulariak eta kontraerasoa harrapatu dute Egiako kaletan zeharreko pasabidearen ostean, Aitor Mitxelen eta Eritzatxega oso fuerte, lehenengo euskaldunaren titulua borrokan ari dira, Maiota naiz eta Maiota Gipuzkoako txirrindulari onenaren titula banatu. Eta pozgarria da beti ere txirrindulari Gipuzkoar, txirrindulari euskaldunak horrelako mailako lasterketa batean ikusi alizateak, eta Aitor Mitxelenak hartu du segituen ardura. Tropela alare ez da oso urruti ibiliko. Aitor Mitxelenak hartu du ardura segituan, Aitor Mitxelena ez da. Aitor Mitxelen eta Eritzatxega hemen talde honen atzekaldean daude, biak 40 segundo markatzen dizkidute jarraitzaileekiko, baino tropela ere, inguru hortan ibiliko da 45 segundoko inguru hortan. 85 zenbakia atzera begira, eta aldapa bera honen ostean, Garberako biribilgune horretan elkartuko dira, aterako dira txirrindulari horiek. Lasterketako azkeneko kilometrotan murgilduta gaude, 37,5 kilometro falta dira helmugara. Oraintxe pasa berri dira Gipuzkoa klasiko hontako tarteko helmugetako azkeneko pasaeratik. Eta momentu hontan esan bezala Garberako biribilguneetatik, Martuteneko okendotegi bide hori hartzeko
errepidera jetxiko dira, berriro ere Astigarrako bentetara igotzeko. Eguneko bigarren mendiko saria izango dute bertan, 3. mailako saria, eta azkenik 98. kilometroan, lasterketako azkeneko 6 kilometrotan, Basozabaleko bigarren kategoriako mendatea koronatuko dute. Hemen tropel buruan, Arrogeit Nova Team taldeko txirindulari bat ari da jotzen, Urbelo taldeko txirindulari bat ere sartu da hemen gurpilera, ez dakit Matthew Fletcher bera ez den, atzo lehenengo etapa irabazi zuen txirindularia, eta Camps Majako taldeko txirindulari bat kitsi du tarte hori, lidera bera ere tropeleko lehenengo lekuetan delarik. Liderra kontrolatzen ari dela ematen du, Kanibal Barain Victorious taldeko txirindularik ere bertan daude, eta Beñatek esaten zuen bezala, egoera dena Camps Majako taldearen zabeintzat kontrolpean dagoela ematen du momentu honetan, 36 kilometro helmugara, eta berriro ere bide estuan sartuko dira momentu batetik bestera. Lanbera txirrindulariak, 34 segunduko tartea ematen du GPS-ak, atzean lanean hasi dira txirrindulari ezberdinak, baina inoiz baino seguruago eta txirrindulari gehiagorekin agertzen da lideraren taldea pelotoi buruan, beti ere agerian izan den taldekidea eta orain lasterketa buruan duen Anaia Bikiarekin kontrolpean dute taldea. Ikusten dugu tarteko helmugan lehen postuan Keteringan pasa dela, Roy tarteko helmugen lider berria izango dena bigarren postuan beste 2 puntu eskuraturik eta Espainiar 3. postuan pasa dela puntu bat eskuratuaz. Beraz, Roirentzat izango da sailkapen hori, aipatu bezala. Helmugara iristen bada ikusi dugu Bahrain Victorious taldeko txirrindulari bat maldan bera atzoko modu berean mugimendu bat eginez, baina atzoko maldak eta gaurkoek ez dute antzekotasunik, gaurko jetxerak oso errazak dira orokorrean, azkeneko jetxerak egian zailtasun txikiren bat badauka, baina bidean zehar aurki ditzazkegun jetxerek ez dute inongo zailtasunik, baina esan ikusgarria da zer nolako jetxerak egiten duen Bahrain Victorious Kanibal taldeko txirrindulariek atzo ez usteko eman zuten, ez eta gero helmugan ezin izan zuten egoki errematatu, eta gaur ere nahikoa izan da maldabera erraza, benetan erraza dira maldabera hauek, pelotuari metro gutxi batzuk atera, eta berriro ere abien jartzeko orain ikusten dugala ere ez dagoela, pentsat ez dagoela posizioa aerodinamiko batean edo esfortzu handiko itxurarik egiten, eta bide hauetan tartea ateratzea zaila egingo zaio benetan pelotuari. Ikusten dugu, itxura denez, iztutu txiki bat eman nahi diola, baina aurreko taldea adostasun osoan ikusten dugu, seikoteak interes ezberdinak ditu ziur beraien artean, 85. zenbakiak dagoeneko lidertzen lortu dut arteko helmugetan, orain lasterketa irabaztea izango litzateke bigarren helburua, baina, gainontzeko txirrindulari guztiek ere interes horren alde egiten dute arraun talde horretan, beraz, etorkizun ona dutela dirudi. Seikotea bide estu honetan lanean oso ondo, errelebo luzeak ematen dituzte orokorrean denek, beraz horrek esan nahi du akordioa osoa dela beraien artean, akordio ona daramatela beraien artean, eta hori aldatzen da, norbait errelebo mozten hasten den momentuan, atzean ur gehiegi edaten hasten den momentuan, horrelako uneren batean, beraz, honek horrela jarraitzen duen bitartean, lasterketa buruak helmugarako bide hartu duela dirudi. Egia da, tartea ere haunditzen ez doala, beraz, pelotoian erasoen bitartez bada ere tartea mantentzeko aukera izaten ari dira, eta lehen aipatu dugun, sailkapen nagusiko lidertza virtual hori aldatzea, berriro ere momentu honetan lider den Anaiari etorri zaio maillot horia bueltan, izan ere 24 segunduko tartea besterik ez dago, 26 segunduko tartea besterik ez dago, lasterketa burua eta talde nagusiaren artean orain, arrizko bide hau edo zementuzko hormigoizko bide hau bukatuko dute, eta berriro ere errepide nagusira irtengo dira, errepide zabala, eta berriro ere Perurenako
igoera bat, Astigarrako bentako igoera berri bat egingo dute bertan mendiko sailkapeneko puntuak banatuko dituzte, nahiz eta lehen aipatu dugun gisa, lehenengo pasaratan inongo aldaketarik egon ez denez, dagoeneko 10 punturekin lasterketa bukatzen badu, etapa hasi duen lider berak amaituko du mendiko sailkapen nagusiaren lider. Beti ere azkeneko igoeran gertatzen denaren baitan. Bai, hemen komentatzeko bainat, okenotegi bide hortatik pasaberri gara, bide estuentatik, eta azkeneko itzulian, bertatik, ingurutatik sartuko dugu, orain arte hartu dugun bide gurutze horietako batean beste alderuntz hartuko dugu, eta hori izango da eguneko azkeneko igoera. Helmugatik 6 kilometrotara Basozabaleko bide hortara sartzeko bidea, eta errepasatze aldera azkeneko urtetan igo den arren, sarrera hasieratik behintzat ja bide estua da, Basozabaleko edo Kendotegi bideko errepide hori utzi, eta 80 graduko kurba bat hartzen da eskubiruntz, eta bertan badakagu atalen bat, hormigoizko bide bat, pixkat komplikatu izan daitekeena, eta pixkat igoera motx baino gogorroietako bat, izan daitekeena muro bat, eta gero jeitsiera behare oso azkarra izaten da, eta martutenera jeisten den jeitsiera bada, hortikan gero ja zehara juteko, egiako helmugara. Ikusten dugu hemen iesaldiko ia inorrek ezin duela Samuel de la Marren eta 33 zenbakiaren erritmo hori jarraitu, bainat horrek esan nahi du Samuel bera oso indartsu da bilela, ikusten dugu bere ieskideak esaten den bezala kebana gantxo, Bai, esan nagusitasun handia ikusten zaio iesaldi horretan, eta orain, tartean 3 txirrindulari ikusten ditugu pelotu eta lasterketa buruaren artean, eta dudetan nago 34 segunduko referentzia hori ez dute den talde honekiko duena, talde honek beste ritmo badu, eta Bahrein taldeari berriro ere gaizki irten zaio estrategia berria, eta beste zerbait pentsatzen hasi beharko dute, ezakit talde nagusitik tiraka jartzea, eta talde antolatu bezala lan egitea, edo beste iesaldi bat probatzea, hauekin behintzat ez dirudi aurrera jarraituko duten ikan, 72 dorsala aserre ikusi dugu, 72 dorsala duen Oskar Dig txirrindularia, eta kotxak aurrera eramaten dituzte, beraz tartea handia dago lasterketa burua, eta jarraitzaile, ikusi dugu orain aldatu digute, jarraitzaileak dira 54 segundutara doazen txirrindulariak, eta ez pelotoia. Lehen aipatu dugun Basozabaleko igoera hori errepasatuko dugu labur, 2 kilometro eta 200 metroko igoera da, penditzaren bataz bestegoa 5,5koa da, baina hori ez da bat ere penditz erregularra, baizik eta hasieran 13ko portzentaia duen rampatxo batekin hasten da, ondoren lautada txiki baten ondoren berriro ere 14ko portzentaia duen beste 35 metroko rampa bat hartzen dago, dauka igoerak, eta azkenik berriro ere lautada txiki bat, eta 3. rampa nagusiak, hor 20,5ko penditza duen rampa luze batek, amaiera ematen dio Basozabal 2. mailako igoera horri. Gainera, aipatu dugun bezala behin Basozabaleko tontorrera iristerakoan txirrindulariak Maldabera hartu, eta 3 kilometrotan helmugako marran izango dira. Helmugako errepaso azkar bat eginez, azkeneko 3 kilometroetan kale tarteko bidea izango dute, baina guztiz laua, azkeneko 500 metroetan igoera txiki bat izango dute, esan hanketan min egiten duen igoera horietako bat, metro gutxetako 100 metro inguruko jetxiera txiki bat, eta eskubitarako kurba hartuko dute 80 gradukoa, beraz hor, agian frenatu eta dena egin beharko dute txirrindularek, desprina gelditik hasi azkeneko metrotako espirrin hori egiteko Maldagora den esprina izango da, denetan ikusi dugu, aurreko pasada guztietan ikusi dugu tarteko helmugetan nolako igoera den esprina, eta hor txerabakiko da
lasterketaren azken metroak hemen ikusten dugu. Pelotoian, geldi aldia, barein taldeko txirrindulariak pelotoitik tiraka, tartea gehiago urrunez dadin, baina nik uste eskutatik joan zaiela lasterketa guztiz, eta Jeiko taldeari irriparra egingo diola momentutan sailkapen nagusiaren sailkapen nagusiak behintzat. 30 kilometro helmugarako. Eta pelotoia orain eskertzen egongo dira egoera hau, gure inguruko euskal txirrindulari guztiak ziurrenikan. Hemen lasterketa oso azkar joan izan ohi da aurreko urteetan, eta hanketako izugarrizko minarekin pelotoia hautsia joan izaten da, 30-20 txirrindulariko taldetan hausten da lasterketa, eta begira urten zortea edo esango dugu izan dutela euskal txirrindulariek pelotoian aguantatzeko aukera izango dute lasterketaren egoera dela, eta aldi berean lasterketa lehiatzeko aukera guztiz galdu dute oraingo egoera hau baldin bada metan ere. Lidera bera tropeleko lehenengo posizioetan, orain bere nahiari laguntzen. Eritzatxega ikusten dugu hor baitare tropeleko aurreko posizioetan, maiot krisakin, orain irudian eskubiko aldean behintzat. Kanibal taldeko maiot Moria ere, laboralko txababestutako maiot Moria ere berdan ikusten dugu. Errepasa oantxe bertan ikusten dugu eta errepasatuz Aitor Michelena, Arabako selekzioko txirrindularia. Eta igoera hori azkar izaten nahi dela ikusten da, baina tropela luzatzen nahi da denbora guztian. Ikusten dugu hemen aipatu bezala, Pirurenako igoera hontan, Astigarrako bentetako igoera hontan auxiliarra daudela Erne, ura banatzeko bere txirrindulari eta baita informazioa pasatzeko ere bai. 46 segundora igo da tarte, eta hemen ikusten dugu 75 zenbakia, tropelak harrapatuko duela momentu batetik bestera. Pirurenako igoera honen amaieran justu. Eta geldialdia berriro tropelean, bainat. Igoera amaitu eta geldialdia. Hori Kamsmajako taldeari komenitzaio, lidera guain bai ikusten dugula Erne da bilela, denei begira, izketan, Aitor Michelena berdin, egoera baloratzen, Aritz Etxega da guain tropeleko lehenengo posizio hartutako txirrindularia. Eta ez dakigu ze pasa den hemen aurrean. Lasterketa buruan mugimenduak izan dira. Bai, Samuel Delamare fuerte tiraka dabil, baina txirrindulari bat aurretik dagoela ikusi dugu ez. Bai, orain arte oso ondo moldatu izan dira lasterketa buruan zibazen 6 txirrindulariak, eta begira, orain arte 30 minutu dorsala oso indartsu ikusi dugu lasterketa osoan zehar. Ruben Mendez txirrindularia da, 7 minutuko errenta du sailkapen nagusian liderrak berarekiko, beraz ez da arriskutsu alde horretatik, baina izugarrizko hankak egusten ari da gaur lasterketa hasi den unetik, aurreko iesaldietan ere protagonista izan baita, eta honek, pelotoiak mesede bat baldin bazuen, honakoa da. Eta goizantzea ez, baina 27 kilometro falta dio indikan metara, jakinta Samuel Delamare hor ieskide, oantxe bertan eduki dezaken ieskidea proposena dela, badaki seguraski sailkapen nagusia lehiatzen ari dela, eta orduan txirrindulari horrekin kilometroak estaltzeko, kubritzeko erraistasun handiagoa izango lukeagoa indikan, jakinta pelotoia 50 segundoko atzerapena dakala, igual bakarrik gelditzeko goizantzea da, ez? Beste gauza bada, Samuel Delamare zein den jakitia, eta oso zabaleko igoera hortara berekin iritsi nahi izatea. Bai, nik uste ere gehiago aprobetxatu zezakela kide ez duen ieskidea, eta bai, zuk esan duzu bezala, behintzatu jartzen buelta osoa berarekin eman, gehiago da, ardura ondokoari utzi, eta pixa bat kurpilan joan, eta azken finean etapa lehiatzerako garaian berdin du segundo bategatik irabazi, edo 50 irabazi, 30 dorsalaren kasuan, baina Samuel Delamare bai behartzuela tartearekin haietu iritsi metara lidertza berarentzate, nahi baldin badu entzate. Hemen ikusten dugu pelototik ere ies egiten saietzen ari dela txirrindulari bat, pelotoian zabal-zabal, geldialdia berriro ere pelotoian, ia minutuko errenta dauka lasterketa buruak pelotoiarekiko, eta egia esan lasterketa irekia egotetik pixkanaka izten doa, egia esan dugu 33 dorsal honen mugimenduak
kalte egin diola lasterketa buruzen taldetxoari, oso ondo moldatzen ari zen taldea baizen, itxuraz behintzat, baina begira, iruditu zaio motelegia zela buruak zeraman erritmoa eta indartsu ikusi da. Marketeringa, 33. zenbakia, esan bezala 3 minutuko galera du sailkapen nagusian, eta komentatzen genuen hain atzeara begira, seguraski, ez dakigu nola dijoan bere ieskiden multzo hori, baino ikusten genuen Perurenako aldapa bera hortan behintzat, Samuel Letzeola txirindularirik juten usteko moduan, eta gaina denentzako komenigarria dela, baina esaten genuen, oaindikan 25 kilometro gutxi dia, segun nondikan begiratzen zuen, baina bakarrikan juteadeko, ikusten da, Ketteringham errepide lauetan oso txirindulari indartsua dela, itxura oso honeko txirindularia da, eta seguraski bakarrik ere kristo lan egiteko kapazitatea izango dula, baina, esan bezala Samuel bat horre eukita eta jakinta momentu oro kolaboratuko dizula, ez igual hasieran zijoazen 6-7 txirindulari horiek, baina behintzat bizpairu korredore mantendu ezkero, onuragarri izango litzakela lasterketa buruan mantentzeko taldetxo hori. Bai, agian hor, zuk esan duzun bezala 3 txirrindulari indartsuenekin alde egin, tartean Samuel duzula, eta Samueli utztea ardura nagusia mugimendu interesgarriago izango litzateke, bakarri joatea, baina hor ikusten dugu Samuel Basa dela lehenengo postuan mendiko sailkapenetikan, honek ez du ezer aldatzen sailkapen honetan, beraz berdin jarraitzen dute gauza bertan. Oiartzungo errepidetara sartuko gara berriro ere, Altzibarreko trabesia edo bide estu hori afrontatuko dugu berririz. 25 kilometro falta dira metarako. Eta beraz, orain Oiartzungo buelta eman, Oiartzungo barientetik berriro ere Astigarrako bentetara igoko dira, eta Astigarrako bentak jetxi eta segituan okendotegi bidetik Basozabal bideko kruze hori hartuko dute, eta eguneko bigarren kategoriako portu bakarra egoko dute. Bertatik helmugara ja 6 kilometro faltako dira besterik ez, eta zati handiena aldapa bera gaina. Egia da gero, metarako azkeneko kilometroa, azkeneko kilometro terdila, goraka dela. Tarte txikiak izan ezkero, atzo bezala ikusi genuen, ez? Azkeneko kilometro arte denetak atez ere esana, baino Basozabal bideak txirindulariei eskatuko die indar minimo batekin iristeko, bestela denbora asko galdu daiteken igoera bada. Ikusi nahiko genuke Samuel nondik handa bilen. Nik ikusi nahiko nuke ze abiadura daraman txirrindulariak bideoetan, gu asko ibili garen bidea dira, baina ez dut uste behin ere azkar pasagaren ikan bertatik an. Izu, arrizko alde, onda 30 dorsala ikusten dugu pelote eta lasterketa buruaren artean kokaturik an, onda 30 dorsala bera Hugh Ouch Muller da, Asbi Lemur Zilis taldekoa 2 minutu eta 6 segundora doa lasterketa, sailkapen nagusian beraz. Ez da inongo arriskuru errealik sailkapen nagusiaren lehiarako, eta egia esan bakargeko jazarpenean lehenengo postuan doan txirrindularen gana heltzeko ere, ez zaizkio nahiko hanka honak ikusten. Erritmoan ikusi duguna lehen postuan lasterketa buru duen txirrindulariari, eta begira, ikusi, pentsa dezakegu bi pertsona hauen artean, bi txirrindulari hauen artean dijoa zela tartean, gainontzeko ieskideak, eta tartea, 20 segundu artekoa izan daitekela, lasterketa buru den txirrindularia, eta gainontzeko artean ikusten dugu motoa ere, beraien artean sartu dela berriro ere, beraz tarte esanguratsu bat badagoela dirudi lasterketa buru den txirrindularia eta lider virtuala den txirrindularien artean orain ezkerrerako kurba hartuko dute, eta bide zigizagatxo horretan sartuko dira txirrindulariak, ea nolako erakustai duen, eta pelotoia oso atzean, hemen tarte handia dago. Ez dugu informaziorik Samuel de la Mare nunda bilen. Minutu bat markatzen ziguten lasterketa burua eta tropelaren artean, egia da, aurretik zijoazen 6 txirrindulari horiek
sakabanatu indiela, eta bain Gipuzkoako Federazioko autoa sartu dute hemen lasterketa buruaren atzetik. Pelotoiarentzat minutu eta 20 segundoko tartea dago, baino, sailkapen nagusia jokoan dagoela ikusita, ea Samuel de la Mareren posizioa ikusi dezakegun, behintzat 33 zenbakionekiko zenbateko tartea duen, eta oso indartsu, baina Izugarrizko erakustaldia ematen ari da. Izugarrizko erakustaldia. Garbi dago bere apustua ez zuela Maldagora egin nahi, baina hau jakinta nik ere nuke Maldagora egingo ze lana egiten ari den ibilbidearen zatirik lauenean, eta bakarkako jazarpeneko gaitasuna izugarri da. Orain txegarri digute 24 segundu daudela lasterketa buru eta jarraitzaileen artean, eta tarte handia da, begira. Orain ikusten dugu jarraitzaileak nondoa zen, eta lasterketa buruaren ondoan lasterketa buruak orain sartu ezkerrerakako kurba hori, eta orain sartuko da bide istu eta zigizagatxoan. Ez dira elkar ulertzen ari jarraitzaileak, hau berezia da, ez dago hemen lasterketa buruak duen abiadarik, eta ez litzateke harritzeko orain Samuel de la Marek edo ieskideren batek Maldagora hau aprobetxatzea lasterketa burua den txirrindulariaren gana iristeko, erritmoa oso desberdina. Hor ikusten genuen Samuel de la Mare, ja karretera ezagututa, ezkeraldera begiratzen zuen hor bi karreterak elkar gurutzatzen dira, eta, erreferentzia bisual hori bilatuz, Willerbor Bilbor taldeko txirrindulari bat orain Altzibarko bide estuetan joka, Kref Bende taldeko txirrindulariak tarte hori txinailean, minutu eta 20 segundo tropelarentzat, eta pixkanaka hirukotonentzat tarteak ixten ari dira, zabaltzen ari dira, barkatu, lasterketa buruarekiko 28 segundo, 26, orain, igual, Samuelentzako aproposagoa den ibilbide bat dugu, behinat, hemen igoera daukate oiartzungo variantera igo. Aipatu dugu bezala ibilbidearen zati lau hori amaitzearekin batera, etzen harritzeko izango Samuel berak istutu bat ematea eta berriro ere lasterketa burua den horrekin elkartzeko saiakera egitea, hau da beraren zati ibilbide erakargarriena edo... Eta 26 segundo etzait gehiagizkoa iruditzen Basozabaleko igoerara sartzeko, egia esan. Kontua da Basozabalera iristeko ez haundiagotzea lasterketa buru den txirrindulariak, horregatik iruditzen zait oiartzungo igoera honetan tarte hauek laburtzea garrantzitsua dela, eta zergatik ez harrapatzea lortzen dute berriro ere kalrera kontrolpean izango lukete talde hartako pleiku taldeko txirrindulariek, eta berriro ere kontrolpe hemen Maldau esaten dut, nik hemen istutzea ulertuko nuke Samuel berak edo igoraka ondo moldatzen den txirrindulariren batek, bestela aurrean doan txirrindularia eta barako arriskutsua bilakatzen hasiko gailitzeke. Eta Samuel estutzen ari da, bere taldekideak, igual indarrez pixka justuxeago daudela ikusten da, 85 zenbakia aurreko korte batien bai egon da, beraz, ulergarria izango litzake Samuelen erritmoa jarraitu ezin izatea momentu bat iritsita, ez? Egia da errepetxo hau jartzeko variantera igotzeko errepetxo hau ez dela gogorra, kilometro inguru dakan aldapatxo txiki bada. Ez da gogorra indartxo duan aretzat. Eta gero, ikusten dugu 28 segundoko tartea mantentzen dela Samuelen talde honentzat lasterketa buruarekiko, Keteringham ekiko. Orain aldapa bera luzeantzeko bat daukate Oiartzungo Arragoa auzuraino, bertatik buelta hartu eta Astigarrako bendetako azkeneko igoerara joko dute. 33. zenbakia Oiartzungo variantean dago. Orain ziurrenik erreferentziak ematen zaio. Eta Maldaberan abiatuko da bakarkako lanean. Hemen Samuel taldekidei laguntza eskatuz,
ezetz esan diote, oraintxe bertan Ketteringham eta Samuelen arteko borroka da, tropelarekin dutenaz aparte, 30 segundutan mantentzen da, 28 segundutan mantentzen da lasterketa buruarekiko tartea, eta pilotoiarentzat ere minutu eta 15 segundoko tartea mantentzen da. Aldapa bera oso bizkorra da, egia esan, Samuelek beste bitxirindulari hauen laguntza lortuko balu, beste gauza izango litzatekeela. 74 zenbakiaren laguntza lortu du, behintzat jeitsiera tramo honetan, 85 ez du erreleborik pasatzen behintzat. Egia da Ketteringham, 2 minutuko tartearekin dabilela sailkapen nagusiarekiko, eta agian, egia Samuelentzako dela marenentzat deskonzentratzeko balio izan dion eraso izan dela, ez? Baino sailkapen nagusia helburu izan ta, bere apustua inadola argi do, eta bai luke denborari galdu behar, bai bere taldek ieskidiai laguntza eskatu, baino laguntzarik ematen ez baldin badiote, bere apustua inda da hola argi do. 3 minutu ez dizkio bateko Ketteringhamek Samueli, beraz, momentu honetan igual ahaztu beharreko zerbait da, etapa Samuelentzako izango ez dela onartu, baino sailkapen nagusi hortan, ez dakit ze puntaraino izango dien baita ere konstiente, behinat, sailkapen nagusia nola dikoan, ikusten dugu baita ere horrek referentzietan lehenengo eta bigarren taldea markatzen dizkidutela, pentsatzen dugu hemen itukotea lehenengo taldea bezala markatuta izango dela, bigarren taldea pentsatzen dugu tropeletik salto egindako beste taldea izango dela, eta beraz tropela edo tropelaren bigarren zati hori minutu eta 10 baino atzerago etorriko dela oraindik. Hemen Oiartzungo varianteko azkeneko tramoa pasako dute lehenengo talde hontako txirrindulariek, lehenengo taldea Max Ketteringhamen atzetik dagoen taldea, azkeneko aldiz pasako dira errepide hontatik, hau izango genuke bigarren taldea eta tropelaren artean beste 10-15 segundo badaudela izango genuke behinat. Ikusten genuen hor lidera bera tropeleko lehenengo posizioetan, Kanibal Bahrain Victorious taldeko txirrindulari sartu da hemen, esango nuke Arrogate Novatin taldeko txirrindulari hori bai zela atzo lehenengo sektorea irabazi zuen Matthew Fletcher, 32 zenbakiduna. Bai, eta nik uste dut hor liderrari tarteko bigarren talde hori eskapatu izana, ez gertatu beharretzuen egoera bat dela baizik, eta nahikoa duela hor sartu eta erreleborik ez ematea berriro ere lasterketa kontrolpean izateko, baina tartean Bahrain taldeko txirrindulari bat sartu izanak, orain arte kontrolpean zirudien egoera hau aldatu eta komplikatu egin diezaioke liderraren talde. Hemen ikusten dugu berriro Samuelen taldea, 40 segundutara igo da Ketteringhamen abantaila, eta erakustaldia ematen ari da, Ketteringham bere rodadore doaiak erakusten nahi den txirrindularia da, ikusten genuen, Samuelekin batea, hemen ikusten dugu Samuel berekin batea, elkarrekin igo duten azkeneko Perurenako igoera hortan biak zirela indartsuenak, beste taldekideak agian gehixo sufritzen nahi ziela. Hor ikusten da aurrian Ketteringhamen autoa, Samuelek hortxe dauka lasterketa burua, referentzia bisuala baita ere oso lagungarria izan diteke behinat. Eta, ikusten genuen hor, terreno hau Samuelentzat aproposagoa izan daitekela, esaten genuen bezala azkeneko egoera izango da Astigarrako bentetarako, hori jetxi eta seituan Baso Zabaleko bidea sartuko diela, eta muro antzeko igoera bat izango dela, Gipuzkoa klasiko hontan eduki ez ditugun arranpekin eta barre. Boskote bat sortu da hemen, tropela leno baino hurbiltzeago dagoelaren antza dauka, 6-7 segundoko tarte izango dute gutxi gora bera. Eta orain behinat, txirrindulari guztiak aurrera baino atzera begira, denbora guztian, dena kontrolatu nahian, hemen zuzenbide luze bat dago. Ez dut uste orain txainon, ez talde bat bera ere pozik egongo denikan egoerarekin oso kontrolatzeko zaila den
egoera bat da momentu honetan lasterketan eta ikusten dezakuna, hor ikusten dugu 51 dorsalarekin Gepla Walter taldeko txirrindularia Oliver Treger 54 segundutara sailkapen nagusian, beraz esan edu honekin da, sailkapen nagusiko txirrindulariak ere mugitzen hasi direla dagoeneko azkenek goera horretan abantailarekin hasteko edo beraien kartak jokatzeko intentzioaz behintzat. Eta ze talde da hau? Pentsatzen dugu 33 zenbakiaren taldea utzi dutela pasatzen aurrera, edo behintzat lehenengo talde hontan dagoen txirrindulari baten autoa pasatzen utzi dute. 15 kilometro helmugarako, eta hemen ikusten dugu 33 zenbakien txirrindularia. Indartxu ikusten da oraindik, baina indartxu. Astigarrako bentetako igoera hau alde hontatik eramangarriagoa da, luziagoa, Astigarrako aldetik baino, eta txirrindulari honentzako igual eramangarriagoa izan daiteke, ez? Bai, bakarreko lanerako egia da ez dagoela malda hondirik eta malda konstante xamarra dela, beraz, dirudienez bere ezaugarriekin oso ondo moldatu daiteke malda honetan, malda pikoago batean baino jazarpenean ohituago dagoen txirrindularientzako portua da honakoa, eta begira, dagoeneko atzetik ere iesaldira iristen hasi dira txirrindulariak, beraz nik uste Samuelen ibilbidea oneraino iritsiko dela, 151 dorsala oraintxe ikusi dugu aurrera sartzen, Asbi Emur ziklismo taldeko txirrindularia, Hitchcock Mulnerne 2 minutuko tartea. Sailkapen nagusian eta 33 zenbakidun txirrindulariak 50 segundu inguru ditu tropelarekiko, oso txirrindulari ona, maila handiko lasterketetan erakustaldiak emandakoa ere bai, 7. izan zen Tour de Carmousin, Gipuzkoako selekzioare parte izan zen lasterketa hortan, nivel handiko txirrindularitza proba da, junior mailan oso izen handia duen txirrindularitza lasterketa. Hortaz aparte Sevillako itzurien ere ia bigarren etapa irabazi zuen, bigarren postuan izan zen. Bruselas Kurne bezalako lasterketak ere lehiatu ditu, eta aurten irabaztea zer den ere badaki Ingalaterrako Clayton Spring Classic irabazita. Esaten genuen bezala, Samuelek, oaintxe bertan tropela hurbilago du lasterketa burua baino, eta seguruenik, leheno komentatzen genuen kontrol lan horretarako balio izan dio, Camps Majako taldeari Samuel de la Mare hor aurrien eukitziak, eta berriro Samuelen abentura hau bukatuta, erreleboa Mil hori bere nahiari pasa beharko dio, eta lidertza mantentzea hori, oain Milon bizkarran gainean, sorbaldan gainean egongo litzateke. Baina begira gauza nola diren, zenbat kilometro egin dituzten taldekidek lasai, pelotoiaren barnean, jakinta aurrean beraien txirrindulari bat zutela, eta lidertza, etapa agian momentu honetan ez, baina lidertza lasai zeramatela, hasieratik zuten helburua izanik bertan ikusi baitu du, tarteko helmugen liderra, gainontzeko taldekideak sakrifikatzen lehenengo kilometroetatik horretarako, eta begira, lortu dute helburu hori betetzea, 13 kilometro faltan, hala ere oraindik pelotoia ez da ikusten pantaila mentzat, beraz, erreferentziak dirudianaino handiagoak dira, eta 30 segundu inguruko tartea ere mantentzen jarraitzen dute pelotoiarekiko. Hemen gogoratzen dugu 58 segunduko tartea duela Samuelek pelotoiarekiko, eta Arabako taldea. Arabako selekzioa antolatu da tropelburuan, Axularrek eraso du, Bizkaiko selekzioko txirrindulariak, eta Aitor Michelena bera da tarte hori iztenarena, oso ausartak, bainat, oso ausartak momentu honetan txirrindulari euskaldunak, Axularrek lehen hori bere momentua izan du, korte bat hartuta, eta bain Bizkaiko selekzioko txirrindulari bat, eta Arabako selekzioko txirrindulari bat, tropeletik ieska. Krep bendetaldeko txirrindulari bat ere bertan dabil, Eneko Guartemendia ikusten tropelaren buru hortan, lidera momentu hortan pixkat atzeratuta dabil, Eritza Txega, baitare tropel buruan erreakzionatzen, ikusten du erreakzionatzeko garaia dela, Eneko Guartemendia tarte grupo hortan dabil baitare, lehenengo posizio horietan, Bizkaiko selekzioko beste txirrindulari bat ere bai, Atxega bera, Aitor Michelenarekin tarteak izten, eta ikusiko dugu, Aitor Michelena Krep bendeko talde
txirindulari honekin da bilela, 42 segundo lehenengo taldea eta Ketteringamen artean, eta Tropela eta lehenengo taldea, bueno, nahiko hurbil daudela ikusten da momentu honetan, 25 segundo inguru. Txirindulari gipuzkoarrak eta euskaldun ugari oraintxe bertan Tropelaren hasieran, Tropelaren lehenengo postu horietan, 33 zenbakia espektakulu ematen, azkeneko astigarrako bentetako igoera hontan, bertan duia gaina, eta Bizpahiru kilometroko jaitsieraren ostean Basozabaleko bideari ekingo dio. Ez dut uste, bueno, igoera azkarrekin beharreko igoera bat izango du, minutu eta 10 segundo ditu pelotoiarekiko eta ikusten atzean oraindik ere jende indartsu ugari dagoela, bai kanpotarrak eta bai euskaldunak. Egia esan, hasierako Jon Eskizabel izan dugun hasierako urte horren ondoren gero Samuel de la Marek ere zer esana izan dula sailkapen nagusiko kontrolan horietan, eta momentuetan bai sailkapen nagusiko txirindulariak ja dena eman beharko dute Basozabaleko bide honetan, hemen ja bromarik eta kontrolalnik ez da egongo, txirindulari bakoitzak egin beharko du norberaren lana, eta esan bezala Basozabaletik helmugara iritsi beharreko hortan, 6 kilometro horietan, bakoitzak duen indarraren proportzionala lortuko. Horrez dago inungo kontrolanik, ez ezer, Basozabal koronatu eta 3-4 kilometroko jaitsieraren ostean, kilometro erdiko tramo lau bat pasako dute. Hemen ikusten dugu alare Tropelan erasorako gogoa dakaten txirindularia daudela oraindik. Luek Hovers da hor atzetik datorren txirindulari maiot txurila duen txirindularia, gogoratu Milo de la Marerena dela maiot hori, baino Milo de la Marek lider absolutuaren maiota duela, gazteen sailkapeneko bigarren txirindulariak daramala gaur maiot hori jantzita. Berriro ere, Aitor Michelena, Eneko Ugartemendia, Eritz Atxega, 3 txirindulari horiek Axular Aldazabalekin batera izan dira gaur zer esan diena eman duten txirindulari euskaldunak. Jon Eskizabel ere ahaztu gabe noski, hasierako kilometro horietan bere abentura, bere momentua izan duen txirindularia. Momentu honetan 13 segundo besterik ez Tropela eta Samuel de la Mareren taldearekin, eta puntu honetatik aurrera txirindulari bakarra geratuko litzake aurretik Max Ketteringham, 50 segundoko aldearekin, eta Samuel atzera begirada da. Ikusiko dugu errenta nahikoa izango den azken igoera honetan bakarlanean iristeko helmugaraino, pelotoian jende asko da oraindik indarrak guztiz gordetzen, eta nik uste azken igoerarekin hasterekin batera sua hartuko duela pelotoiak, eta minutuko errenta hori ez ote den gutxi egizango helmugara iristeko. Loek Hovers da lanean ari den txirindularia, lanean ari da, konbentitu daude ja Bilbao taldeko txirindulariak, behintzat Samuel de la Mareren talde harrapatuko dute momentu batetik bestera, 6 segundoko aldea besterik ez. Oraintxe bertan Perurenako eta Basozabal bide arteko repetxo bakarra koronatu du Ketteringamek, ikusten duzu hor 10 kilometro ditula metara, hemendik bat edo 2 kilometrotara, segituen hartuko du Okenotegi bideko bide gurutzea, eta segituen hasiko da baita ere Basozabaleko bide hori. Gogoratu Basozabal bideko sarrera hori igual normalean, baino pelotoia handiago batekin sartuko dela, bainat, beste karrera, beste ediziotan dela eurila, dela beste deskontrol mota bat, lasterketa puntu ontara utxilagoa iritsi izan du dela. Nik egia esan ez dut inoiz ere ikusi horren talde handia egiako lasterketan Okendotegi bidea hartzen, beti ere lehen aipatu bezala 20 pertsona inguruko taldea izan hori da puntu honetan pelotoia, eta gaur neko talde handia izango dugu lehen eskapatuaz gain pelotoia osotasunean,
nahiko Hortxe ikusi dugu talde handi izango da, azken igoera elkarrekin hasiko duena. Mark Ketteringham ikusi dugu okenotegi bideko bidegurutzean, momentu batetik bestera baso zabalekoan sartuko da, eta hemen tropela ikusten dugu Krebende taldea antolatu da tropel buruan, 3-4 txirindularirekin lanean, 47 segundo horiek murrizte aldera. Baso zabal igoera azken unean elkartu direnentzako errepaso azkar bat egingo dugu, baso zabal igoerak 2 kilometroko luzera du, 5 penditza daka media, baina bataz beste, baina igoeraren ezaugarria da, hiru errepetxoz osaturiko igoera dela, eta handiena azken metroetan du 20,5 penditza duen errepetxoa du azken metroetan, eta bertan ziklistak ia geldirik geratzen dira eta indartsuenek soilik egiten dute aurrea bertan. Hemen azken metro lauetan ikusten dugu lasterketa burua, eta obrak ditugu gainera azken metroietan, beraz pelotoia luze iritsiko da hemen ikusten dugun eskubitarako bidegurutze horretara. Eta gogoratu azkeneko igoeran gaudela bainat, seguraski tropelean doazen txirindulari askoren lasterketa baso zabaleko bidegurutzean amaituko dela, eta orain bai, sailkapen nagusia lehiatu behar duten txirindulariak direla kontrol hartu behar duten txirindulariak, eta bakoitzak bere lanak egin beharko ditu, inorren laguntza edo kontrolik behar gabe. Chernin Cycling Akademiko 3 bat txirindulari ere hor ondo antolatuta daude, beraz igoera oso azkarra izango dela antzematen da, bainat? Zuk zer esaten zizosa, iritsiko da 45 segundu horiekin, ala luze egingo zaio metarako bidea. Nik oraintxe bertan esango beharko banu, esango nuke tropeleko norbaitek irabaziko duela, baino egila da hor nahiko limitean dagoela, 33 zenbakia oraindik ez da iritsi zati gogorreaino, eta egila da 27 kilometro faltan edo esan dugu ezin dula ez, beraz esfortzu janketan izan behar du, momentu honetan 40 segundoko aldia da, eta behintzat tropelian konstiente baldin badia txirindularia nun dabilen, eta batez ere erreferentzia bisualen bat hartzen baldin badute, segituan harrapatu beharreko txirindularia dela, ez? Ikusten dugu denbora beraka hasi dela dagoeneko, eta nik ere apostu egingo beharko nuke uste dut ez dela iritsiko gaur metara. Hemen ikusten dugu ia etapa osoan zehar ezkutuan joan diren lehiakideak aurreneko postuak lortzen, eta begira, hauek doazen erritmoa lehenengo rampa horietan, xatere azkarragoa da lasterketa buruan di joana, baina hala ere, behon diola lasterketa buruan di joanari, izan ere errenta mantentzen ari da oraingoz. Ikusten dugu Bahrein Victorious Hannibal taldeko txirrindularia dela pelotoi buruan tiraka hasi dena, bigarren postuan sailkapen nagusian. Eta liderra ondo, Eta liderra bera erantzuten bai. Liderra oso ondo nagusi ikusten da, lasterketa ere ondo jokatu dute, egia esan zituzten arazoak kontuare egita oso itxura hona eman dute, eta begira zelur dagoen orain. Hemen hormigoizko, lehen aipatu dugun hormigoizko tramo hori, oso ongi Camps Majako taldekideak, Milo de la Marez aparte, beste txirindulari bat ere aurreko posizio horietan dute, seguraski Miloren anaia izango da, lehen aipatu bezala Samuel Iesaldian izan den txirindularia bertan izango da, Chernin Cycling Academic 3 txirindulari ditu bertan, Bahraineko txirindulariak ere bertan daude, 35 segundura murriztu da aldea, eta hau da zati gogorrena, bainat, hau da zati gogorrena ikusten da hormigoizko errepidea dela, eta hemen sekulako pendintza dago, txirindularia hau sufritzen ariko da seguraski momentu kritikoen hau delako, eta Chernin Cycling Akademiko txirindulari batek oso eraso gogorra jo du, Milo de la Mare atera da bere urpilean, Chernin Cycling Akademiko beste txirindulari bat atzetik, oso ondo txirindulari, Chernin Cycling Akademiko txirindulari hauek, Milo de la Mare erazorik gabe momentu honetan, eta aipatzen genuen eraso mota honekin, 35 segundoko tarte bat oso bizkor murriztu daitekela, batez ere hirukote hau elkartzen baldin bada aurrian bi taldekide izan ta, Baina errenta mantentzen ari da lasterketa buru den txirrindulariak, egia esan harrituta uzten ari dit izugarrizko joa da arama, eta egia da lidertza ez duela arriskoan jartzen, eta agian horregatik ere, igual konserbadoreago jolasten ari dela lasterketako liderra, eta honen alde izan daiteke orain erreferentzia berriak 17 segundutara jetxi digu tartea, baina erreferentzia bisualikan ez dute autoneutroa apartatu da, seguro nik momentu batetik beste juezen autoa ere alde batera botako da, eta azkeneko aldapa falta da, begira hemen Milok egia esan, zuk esaten zuen bezala, baina ez daka inongo beharrik
aurretik joan txirrindulari hori harrapatzeko, bestiek egin beharko dute lana etapa irabazi nahi baldin badute, eta gaur goizetik esan dikun bezala Miloren helburua maiotoria mantentzea da, beraz, printzipioz bere helburua beteta mantenduko litzateke, beti ere tropeleko inorrek ies egiten ez baldin badu. Hortxe esaten genuen referentzia bisuala hemen azkeneko aldapa eta 20 segundoko tartea. Behintzat hor ikusten dutenean lasterketa burua, segurazki txirrindulari bat baino gehiago motibatu eta azkeneko golpe hau fuerte egiteko motivazio estera edukiko du. Ez ikusten genuen Kamsmajako taldeko beste txirrindularia ere lasterketa burua izten naizela eta Samuel de la Mare bea hemen erritmo jartzen. Txerrin Cycling Akademiko txirrindulari pare bat gelditu dira pixkat metro batzutetatik atzera, beste txirrindulari batek Miloren rueda aguantatzen du, 7 segundo, Keteringa mentzat, 7 segundo markatzen dizkigute momentu hontan, eta esan bezala, Miloren sailkapen nagusirako aspirazioak, edo pronostikoa behintzat oso aldekoa du momentu hontan, Bai, eta baita lasterketa buru den aretzako ere, izan ere atzean ez dirudi euneko ematen ari denik igoeran zehar liderra, Milo bera, eta begira, agian buruan pentsatu gaurkoan gehiago ez arriskatu, eta lider bezala bukatuko duela 30. Gipuzkoako klasika. Eta hemen referentzia bisuala, tropela bertan du Keteringamek, Milo de la Marek ere ikusiko du, lasterketa buruan non dagoen, hau da igoerako azkeneko aldapa, eta horren ondoren Bizpahiru kilometroko jaitsia izango dute txirrindulariek. Ez dugu momentuz txirrindulari euskaldunek ikusten lehenengo posizio hauetan, Kref Bende taldeko txirrindulari batek erreakzionatu du Miloren gurpila hartzeko, Barain taldeko txirrindularia ere bertan zen, eta aldapa beran barneratuta lasterketa burua. Hemen ikusten dugu tropelaren atzekaldea, hemen Max Keteringam lasterketa burua mantentzen, 3 segundo ematen dizkute, baina motoen kokapenaren ondorio da, beti ere aldapa beratan batartiak eta mantendu behar dira txirrindulariekin. Eta nire postua aldatzeko gara ez baldin banago bintzat, iruditzen zait orain bai lasterketa buru den txirrindulari hau helmugaraino iristeko aukerak irabazten ari dela, ez genuen espero horrelako igoera egiteko gai izango zen izan ere 25 kilometro inguru falta zirela erasoa jo eta bakarlanean dabil orduz geroztik eta orain arazoren bat ote zuen ez. Eta oraindik ere hor jarraitzen du 5 kilometro metara, Metaran. Metatikan 5 kilometro soilik geratzen zaizkien honetan. Igoera, jetxiera erraza da azken metro, zaila da azken metro hauetan, bi kurbatxar, eta bertan ikusi dezakezu azkeneko 5 kilometroetako laburpena, azken 4 kilometroak iaia lauak dira, eta azken kilometro horretan bi igoeratxo txiki dituzte, badaliteke perfilan gogorrak ematea, baina ez bi igoeratxo txiki dira, beti bezala bakarri zoazenean egien hanketako mina egingo dute, baina aurrera jarritzen zuen eretakoak, eta taldetxoan iristen bazara, erasotzeko edo elkarri begira geratzeko joera duten aldapa txiki horietakoa dira. Beraz, alde guztietik onuragarri jarri zaio lasterketa buruari etapa, eta atzetikan erreferentziaren bat ikusteko zai gaude ea etapako bigarren sailkatuak non datozen ikusteko zederen, eta oraingoz motoa ikusten dugu bere atzetik, beraz tarte pixka bat baduen seinale, eta Maldabera oso txukun bat eginaz aurrera 4 kilometro helmugara, beraz jetxiera ezkerretarako kurba honekin amaituko du txirrindulariak eta bakargako jazarpenean ekin beharko dio helmugara iristeko. Txirrindularia jada Martuteneko errepide nagusian da. 3,5 kilometroko lanak geratuko zaio behin Martuteneko errepide hartuta, esan bezala nahiko kilometro lauak dira, azkeneko kilometro hori kenduta, Menegiako kaleko helmuga aldapa gora delarik. Eta atzera begira, badaki txirrindulariak hurbil daudela, badaki bere lehiakideak. Erreferentzian edo atzeakoak ikusten dituen edo ez, egia esan atzo goizean ikusi genuen ondoren edo zer espero daiteke
lasterketan atzo ikusi genituen Bahrein Victorious Kanibal taldeko bi txirrindularik irabazitzat jotzen zuten karrera nola galdu zuten azken unean txirrindularet atzetik iritsita eta berak ez du berdina egin nahi eta hortxe jarritzen du bakarkako jazarpenean egia esan dena emanez langileak markatzen diote lan bikaina eginez beti bezala bolondresak lane bikaina eginez bidea nolakoa den erakusteko. Orain bai, errepidez aldatu eta egoera hobean edo zailtasun gutxiago dituen errepide batean sartuko da eta hori bere aurka referentziak hartzen ditu, bainat. Hori bere aurka beti ere bide txarrean lan egitea zailagoa da orain bakarkako jazarpena ikusi beharko da zenbat indarrekin iritsi den azken 3 kilometroetara txirrindulari hau eta atzean nola moldatzen diren dauden interes desberdinak lortzeko. Alde batetik etapa dago jokoan, etaparako txirrindularek ikusi ditugu azken igoeran zehar buruan, baita sailkapen nagusiko txirrindulariak ere, eta sailkapen nagusia buru dutena, begira, hau. Geldialdia hemen ikusten dugu erasoa bigarren posturako izango da ordea dagoeneko. 20 segundo hartu ditu Beñat, 20 segundo. Eta mugimendua guztiz etaparea begira egiten den mugimendua da, eta ea nola evoluzionatzen duen azken kilometro eta 13 segundu jartzen digu guri erreferentziak. Beraz, sailkapen nagusia seguru du Milok eta etapa ere bideratua badu azken kilometro hauetan. Bakarkako lanean atzetikan ikusten dugu txirrindularia ea iristen den lehen posturaino, baina egia esan zaila da bakarkako jazarpenean aurrekoak duen joa ikusi ondoren iristea. Tartean murrizten nahi dira esaten digute, ea nik esku kronometroarekin hartzeko moduan dagoen referentziak. Eta 10 segundura jetxi da, 10 segunduko tartea, baina lehenengo postuan di joan txirrindularia baina asko azkarrago ezin du joan atzetik datorren txirrindulariak, beraz. Aipatu dugun azken kilometroko egoera horietan lertzen ez doa da lehenengo doan 33 dorsaldun txirrindularia, berea izango du garaipena, beti ere hori da azkenean horrelako bideek sortezaketena, lauean oso ondo doan txirrindularia igoera txiki batzuetan geldi geratzea, lurrera hiltzatua geratzea, baina ez dirudi gaurkoan hori gertatuko denikan. Pelotoian ere egin beharreko eraso guztiak egin direla zirudien hasiera batean, beraz, bigarren postua lortzeko esperrina izango dugu ziurrenik egiako kaletan lehenengo postua muti honek eramango baitu. Eta geldialdia tropelean, Eta nik uste liderra dagoeneko bere sailkapen nagusiko garaipena ospatzeko unea iritsi zaiola konturatzen ari dela, izan ere azken kilometro eta erdian tarte handia du txirrindulari askorekin eta orain mugitzen ari ikusten ditugu egitzuk ikusi duzun zetaldeko iruditu zait, beste txirrindulari bat zen. Eta hirugarrena ez dute zen Arabako selekzioko txirrindulari bat irudioten zait izugarra litzateke euskaldun bat izatea gaur egiako podiumean, baina ikusteko dago horrelako egoeretan edo zein atake izan daiteke helmugara iristen denak eta begira hone ez dakit Arabako txirrindularia dela esan duke. Ez dakit? Espera, behon behiola, bera baldin bada izugarria litzateke eta hemen bakarka lanean, hau da lehen esaten genuen azken rebetxoetako bat, hau igo eta 100 metroko jetxeren ondoren eskubiraka dauka 80 graduko kurba bat eta azken sprint bat egin beharko du Maldagora berriro ere metara iristeko. Ikusi dugun Aitor Michelena berriro ere pelotoiak harrapatzen ez dute zuen eta denak Malda berean daude pelotoia oraintxe Maldaren hasieran eta lasterketa burua Maldaren amaieran ikusten dugu. Aipatutako 100 metro horiek beraka eskubitara eta metako kamerek hartuko dute momentu 33 dorsala Mark Ketteringham txirrindularia izugarrizko erakustaldia egin du gaurkoan. Azken 100 metroetan sartu berri esprina izango dugu, ez bakarrekan iritsiko da Mark Ketteringham, garaipena hirukoa sartu du bai. Txirrindulariak irabazi du, 2 etapa eramango dituzte gaur. Eta liderra momentu hortan jo berri baita ere. Eta lehen euskalduna. Hemen Aitor Michelena lehenengo euskalduna Arabako selekzioko txirrindularia. Eta Kriston erakustaldia bai atzo Beñat eta bai gaurre.
Arrogeita batin taldeko txirindulariak, Esango genuke Milo de la Marek ez duela arazorek izango sailkapen nagusia mantentzeko. Ez. Berea du, ospa dezake dagoeneko. Ikusi behar dugu, ea beste sailkapenak zertan geratzen diren. Tartean lehen Gipuzkoarra ez da iritsi horrendik, eta Manes Larrañaga, Manes Larrañaga izango da, talde honetan lehen Gipuzkoarra gaurko etapan. Eritz Atxega ere oraintxe sartu da, segurenik maiota mantentzeko moduan izango da. Eta jendetza, jendetza hemen Beñat, egiako helmuga honetan urtero bezala, eta Eneko Ugartemendia sartuko da hemen, 3. Gipuzkoar bezala. Garaje Tolosabernako txirindularia. Txirindulari guztiak banaka sartzen ari dira, Arabako selekzioko beste txirindularia hemen, Bilbao taldeko beste txirindulari batekin, Manes Garate dela uste dut, Nafarroako selekzioko lehenengo txirindularia, Hanpoko Unax Zubillaga, Limosengo txirindulari bat, Axular Aldazabal ere hemen da Bizkaiko selekzioko txirindularia. Ondo, Beñat, txirindulari euskaldunak, ondo, Zoriontzeko lasterketa egin dute egia esan, gaurkoa oso karrera gogorra da, askotan aipatu dugun bezala, eliminazioko karrera horietako bat, beraz, onaino iritsi izana, bukatu izana soilik eta gainera horrelako emaitza honekin, zoriontzeko txirrindulariak. Hemen ikusi dugun, pelotuan izan dugun txirrindulari asko etorkizuneko Worldtourreko pelotoiko txirrindulariak izango dira, beraz, haiekin indarrak neurtu izana eta horrela amaitu izana, berai zoriontzeko besterik ez da. Eta lasterketa honekin amaituko dugu Gipuzkoako 32. klasika. Iasan, klasika oso polita izan du da, atzoko goizeko karrera oso karrera polita izan zen, laburra baina igoera gogorrekin, ez usteko handiak izan ziren lasterketa izan zen, berako hemen garaiaren ospakizuna, eta egia esan egin duen erakustaldiarekin ia edozen ospakizun ere egiteko baimena zuen mutilak. Izugarria gaurko erakustaldia. Aipatzen ari nintzen bezala atzoko lasterketa, atzo goizeko lasterketa oso ona izan zen, oso bigarrena hor damutu zaigu, oso ona izan zen, egia esan berakako erasoak ikusi genituen oso gutxitan ikusten diren horietakoak, eta gaurko lasterketak ere, zer esan eman du gainera, atzo arratsaldean izan zen bakarkako jazarpeneko lasterketak erabaki du sailkapen nagusiaren azken emaitza, beraz, etapa guztiak izan dira garrantzitsuak aurtengo 32. Gipuzkoako klasikan, eta ezin genion gehiago eskatu ez, Imanol, zuk zer diritzuzu? Oso Gipuzkoako klasika politia izan da, nire ustez, urteroko legez egiako lasterketa berezik gustatu zait, eta, sektore bikoitzak ere formatu berri bat ekarri digu Gipuzkoako klasika honetara, Ormaiztegiko eta Gabiriako etapekin. Eta pentsatzen dugu, espero dugu hurrengo urtean hau edo oraindik ere Gipuzkoa klasika hobeago bat eskaini posible izatea. Honekin streamingari amaiera emango diogu. Gaurko garailea Keteringam izan da, 21 taldeko txirindularia, 2 etapekin joango dira etxera, eta Milo de la Marek irabazi du sailkapen nagusia. Camps Majako taldeko txirindulariak. Hori esan eta, mila esker babesle guztiei eta hau posible egin duten antolatzaile, voluntario eta langile guztiei. Hurrengo urtean elkarri ikustea, espero dugu berriro. Mila esker.